Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon atzoko haizero horiek eta gero gaur eguzkia eta epeltasuna ditugu nagusi. Eguraldi ederra. Gaurkoa behintzat goizaldean, orain ari da pixkanaka okertzen. Bai, arraro xamarra da esan martxoa hasieran horrelako eguraldia eta guk esperantza dugu saioa amaitutakoan ere goxo egoteko aukera izatea. Bai, entzuleok zuek ere aprobetxatu dezakezu eguna. Agian patata tortilla pintxo bat jatera atera azterraza batera. Maite zaitut, maite zaitut. Pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut. Iraino eta huerta maite zaitut. Begietako distira. Hori da, gaur patata tortillaren mundu eguna da eta bazenekiten baieztapen batzuek iradokitzen dutela patata tortilla 1604 urtean asmatu zela? Belgikako sukaldari bati esker izan zela esaten dute. Beste ikerketa batzuek diote Extremaduran sortu zela Robledoko markesaren asmakizun baten ondorioz. Eta bien Juan Ignacio Artxaga kontatu zigun patata tortillaren lehenengo referentziak Iruñan agertzen direla ere. Ez dakik oso ondi datorren eta ez da errezeta honena zein den ere, batzuk tipularekin edo tipulagabe nahiago dutelako. Eta hemen, garbi dago ez, batzuk ondo bizi dira, eta besteak gaizki, edo txorixoarekin, edo eta beste bat osagairekin, baina badakigu gure gastronomiako errezeta goxonetariko bat, hauxe dela. Nik esango nuke pintxorik onenetako bat dela bintzat. Baina gaur beste mundu egun bat ere bada, gaur giltzurrunaren mundu eguna da. Los riñones que sudaron. Zuek giltzurrun zaleak zarete? Bai. Badakizue ezagutzen dudala Euskal Herriko giltzurrun brotxeta honen egiten duen leku hoiena. Bai. Hemen digertu dago. Benetan? Bai. Zan izan emango nauzu. Gaur bertan nahi duzu. Korrika joan berozu. Bai. Ai! 2006 garren urteaz geroztik giltzurrunaren mundu eguna ospatzen da. Nefrologiako nazioarteko elkarteak eta giltzurruneko fundazioen nazioarteko federazioak parkatu parragurea sartzen zaidala. Ezarritako efemeridea da. Horrez gain beste osasun erakunde batzuk eta dialisiaren eta giltzurrunetarako beste tratamendu batzuen arloko espezialistak ere biltzen dira. Martxoko bigarren ostegunean ospatzen da, beraz urtero aldatzen da eguna. Ez dirudien arren munduko biztanleen 10%ek giltzurruneko gaixotasun kronikoren bat dute, baina ez dira konturatzen arazoa nahiko aurreratuta dagoen arte. Eta igarotzeko geratzen zaizkien bide bakarrak dialisia eta giltzurruneko transplantea izaten dira. Giltzurrunaren mundu eguna, munduko biztanle guztien artean kontzientzia sortzeko sortu zen. Giltzurrunetan edozen pairamen goiz detektatu alizateko eta egoera konpontzeko edo saiestezina dena atzeratzeko. Mundu egunetik nazioarteko egun batera pasa beharko dugu. Gaur DJ-aren nazioarteko eguna baita. 2002an sortu zen efemeride hau, Northrop Robbins Musica Therapy Fundazioaren eta World DJ Fund erakundearen ekimenez. Zorionak esate baterako Iker Gurrutxagari. Horixe dugu, etxontako lankide lagun eta DJ gertukoena. DJaren nazioarteko eguna
Hala antolatzen da, helburu bezala mundu osoko DJek haien irabaziak doaintzan ematea eta aurrekin lan egiten duen fundazio elkarte eta GKekin zerikusia duten ongintzazko kausetarako. Bueno, Gurrutxaga aipatu duzu, baina gure DJ-a hemengoa zuzara inigo, beraz, zorionak zuri ere. Baina ezin dugu festa bat egin orain, eta guk aurrera jarraitu behar dugu. Eta nik 110 urte atzera egingo dut, bai? Gaurko egunez 1913an Harriet Tubman, afroamerikarraren askatasunaren aldeko borrokalaria zena hil zelako. Harriet Tubman jaiotzean aramintarros bezala erregistratua estatu batuetan esklabo bihurtutako pertsona beltzen askatasunaren aldeko borrokalari izan zen. Esklabotzatik ihes egin ondoren 13 erreskate misio egin zituen eta 300 esklabo inguru askatu zituen. Calling me to answer, gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. Early in the morning, before the sun begins to shine, we're gonna start moving towards that separating line. Aurra zela, hainbat jabek jipoitu eta zartaiuz kolpatu zuten. Eta nera bezala berriz, zauri handia egin zion buruan bere jabeetako batek. Izan ere honek, beste esklabo bati jaurtitako objektu astun batek Harriet jo zuen eta ustekabean kolpe izugarria jasan zuen. 1949an Tubmanek Filadelfiara ihes egin zuen. Ondoren Marylandera itzuli zen berehala bere familia erresketartzera. Pixkanaka bere aide ezberdinak estatutik ateraz joan zen. Batzuetan dozenaka esklabo askatasunera pertsonalki eramanez. Urteetan zehar hainbat sari eskaini ziren ihes egindako esklaboak harrapatzeagatik, baina inoiz ezen jakin Harriet zela haiek laguntzen ari zena. Can you hear freedom calling, calling me to answer, gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. Early in the morning, before the sun begins to shine. Zahartzaroan nerabezaroko zauriak eragindako arazoek eragiten jarraitzen zioten. 1880ko hamarkadaren amaieran burmuineko ebakuntza egin zioten Bostongo Massachusettseko ospitale orokorrean. 1911an bere egoera oso delikatua zen eta bere omenez eraiki zuten egoitzan onartua izan zen eta 2 urte beranduago lagun eta familia artekoek inguratuta hiltzen. Gaur beste efemeride bat ere badugu, duela 2 urte Pepe Rey kazetaria hil baitzen. 1947ko apirilean jaio zen Ourensen kazetari eta idazlea, eta luzaroan Euskal Herrian bizi eta lan egin zuen. Ikerketako kazetaritzan eta liburuetan nabarmendu zen hasieran. El Pueblo Gallego eta Huelbako Odiel egunkarietan aritu zen. Ondoren, Madrid egunkarian hasi zen, frankistek edabidea itxi zuten arte. Eta 80. hamarkadan, La Voz de Euskadi egunkariaren sorreran hartu zuen parte. Egin nahiean, eskurik esku egin, berria, helburu, isildu gabe berdin, hitz egingo du, eskurik esku egin. Interbiu aldizkarian ere idatzi zuen eta 1988an egin egunkarian hasi zen lanean. Bertan, hain ospetsua izan zen ikerketa taldea sortu zuen. Taldearen arrakastak ondorio larriak izan zituen Reirentzat 3 aldiz espetxeratua izan baitzen. 1988an Garzonek egin itxi zuen eta Pepe Rey lanean hasi zen gara izango zenaren alde. 2002ko abuztuan istripu larria izan zuen Donostiako saihesbidean eta ondorioz kazetaritzaren mundua erabat utzi behar izan zuen. Une horretan hainbat ikerketa zerabiltzan eskuartean eta familiak istripuaren sorburuaz susmoak eta zerbait gehiago zituela azaldu zuen. Baita ura argitzeko asmo irmoa ere 2013ko urtarrilean irabazi asmorik gabeko kultur elkarte bat sortu zen haren izenean ikerketa eta salaketa kazetaritza sustatzeko. Baguk ere kazetaritza egin beharko dugu, ezta? Hasiko dugu saioa?
Bai, ez gaitezen. Gaur gainera Maria Romero Laspiurrekin modaren, artearen eta emakumeen inguruan arituko gara. Eta reportaje bat ere prest dugu, martxoaren 8az gain dagoen lanaren ingurukoa. Eta kafe hutsa gurekin hartuko du gaur Aitor Borobia aktore bergararrak. Eta zozketa pare badaukagu zuen artean elkarbanatzeko dena prest badugu, aurrera orduan gaur martxoak 9 ditu eta osteguna da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok gaur ordenagailuaren kargadorea ahaztu duen, baina bateria bizitzarako eta behar denerako sobran duen emakumea. Oiana Maritorena egin behar, atxaldeon. Atxaldeon. Astelena zuen, baina ostegunak asko zubetu ematen zaizkio berari, asteak aurrera egin ala berak ere gora egiten du, txampan askoz hobeto murgilduta olatuaren aparrean balego bezala, June Romatet Ibarguren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kontuz olatuarekin gero txafatu egiten du eta. Bai, lasai, astelenero. Eta danbo daukagunez gurekin ere aurkeztuko dizuegu Mrs. Laspiur, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Ondo. Ondo. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 546 du. Bate mataztu ezpadugu behintzat. Arratsaldeak 4 eta 16 minutu eta 16 segundu ditu orain txe. Eta martxoak 9. Gu 3 eta Mariarekin 4. Eta zuekin, milaka. Oiana Maritorena, genbe, zein azure maite duta? Ba, egia esan eneukan nola gauza askori prestatuta, eta efemerideak irakurtzen ari ginela Harryrena kontatu dugu, eta bueno, gogoratu dut pelikula, eta alde batetik maite dut olako jendea, ez? Besteen askatasunaren alde lan egiten duna, eta emakume honek kriston abenturak bizi izan zituen, kriston hipoiak jasan, eta hoien lana edo ezagutzera ematen duen jendeare maite dut, baina ez dut hori horretan gelditu nahi, ze justo, bueno, lehen baterian aipatu dezu, eta nik batzutan bateria hori ere pixkat itzalita eukitzet, eta itzalita daukasun egun horietan, batzutan egoten dira mezutxo batzuk, bateria hori berpiztu edo birkargatzen dutenak, eta konturatu gabe, konturatzen zara zu ere beste batzuentzat garrantzitsua zarela. Eta justu gaur lagun batek bidali dit, oso energia ona transmititzen dio dala, ez, momentu batzuetan, eta maite ditut horrelako mezuak, eta maite dut batez ere mezu horrek nigan egin duena, zeberak hori esatean neri transmititu dit energia positiboa, eta behar nuen energia bat, eta orduan maite ditut horrelako pertsonak, eta horrelako mezuak. June Romatet Ibarguren, zein azure maite duta? A ber, ni daramatoekin buruan ratu bat. Ezakit oso ondo nola azaldu. Neria da maite ez dedan zerbait, aste osoan zehar, martxoak 8 dela eta elkarrizketatu nun Iraitzagirre antropologa eta feminista bat, eta berekin konturatu nintzen azken urteetan esango nuke batez ere entzun dudan
asko entzun dudan sindrome bat edo izan dela impostorearen sindromearen kontzeptua, baino beti entzun dut emakumeen ahotik. Eta ez dut inoiz entzun, gizonezko batek esatea, impostorearen sindromea duela, sentitzen duela, bazpadari inork ez baldin norbaitek ez baldin badakiz zer den da, sentitzea, daukazun hori edo egiten ari zaren hori ez duzula merezi, ez dezulako nahikoa lan egin, edo horrelako sentimenduak izatea, eta beti sentitu dut edo entzun dut hori emakumeen aldetik, eta ez dut inoiz entzun gizon bat esaten, ez dut usten ere lan postua ez dutenik merezi, edo beti horrelako emakumeen sentitzet gertatzen diela, eta hori ez dut bat ere maite horrelako ezer. What you want in life, then who even cares? Maria Romero Laspiur, zein da zure maite duta? Bai, etorri nahi etorri nahi pixkat, holan. Igual, gominola bat behar du, June. Baina, hasta aquí. A ver, oso gutxi inspira nahi hor. Bidian neguan beste gauza batzutan bentatzen. Baina... Mezu gominola bat inspiratzeko dut, Maria? Impostorean asunto hau egia da, nire lagun guztiak, komentatzen dugun zerbait dela. Nik uste dut egia dela, bai gizonezkoak eta bai emakumezkoak sentitzen dugun zerbait dela, baina emakumezkoek askotan gai garela hau esteriorizatzeko eta esateko, ez? Ni sentitzen nahi, pixkate sindrome hau daukadana. Eta askotan, pasatzen zait, badaudela gizonezko pila bat kriston inseguridadea dituztenak, baina kontrako guk askotan inseguridadea ditugu eta esaten dugu, ez, nahi sentitzen ziur edo ez dakit, nahiko, gainera gogorra gara gurekin, eta beraiek askotan inseguridade horiek txuleriarekin askotan pasatzen jata, inguruko jendea, igual konturatzen zara oso insegurua direla, baina oso txuloak direlako. Eta gu aldiz, eta hori zait gustatzen. Pena bat iruditzen zait. Ni nindoan esatera, impostoreana noizbait entzun dio dela gizon bati, esateagatik, baina oso ados nago Maria Gorentxe esan duenarekin. Guk inseguritate hori azaleratzen dugu, nik askotan, ni adibez oso insegura naiz, eta nik esan egiten dut, ni banaizela, eta baditu dala horren ere zehatxoak. Baina gero ondokoak askotan inseguridade berdina ditu, baina beste itxura batekin gainditzen du, eta arrotasun puntu horrekin, eta horrek ematen du amor. Eta askotan pasatzen den zerbait da. Nik askotan bizi izan dut, eta oso hurbil. Eta pena bada, azkenean horrek beba egiten dau pixkat, niri batzutan ematen direztan plan... Atzeraka eta hotz sentitzea berakin, pertsona horrekin. Azkenean debilidade hori ez aurkestea edo ez dakit. Onartzea, nik ere uste dut agian inseguridade horiei beti txartzat edo hartu izan direla, eta, onartzen dituzunean, ez dakit, ez dutela zertan ere txarri izan, baina oraindik uste dut ikusten direla, eta orduan hori onartzea da, onartzea zarela, ez dakit, ez, akaso. Bai, eta agian erresago daukagula guk beti hartu zaigulako ahulagoak eta sensibleagoak garen honetan, ez, gizarteak igual erresago bultzatu gaitura guri esatea, eta gizonezko ez, eta badago, hori, nik ikuste detena da, ahuldade hori ez erakuste harren jendearen gainetik jarretze hori, eta txulo izate hori. Guztiz, eta askotan gertatzen dan zerbait da, eta esate dozu, ez daki ze pena. Maskulinitatearen dekonstrukzio ezarekin dauka lotura, pixka bat igual. Ez dakit, baina... Akaso zaurgarri izan baino, nahiago dugula arro izan. Sortzaile munduan, nire inguruan edo horrelan, askotan ikusten dan zerbait da. Eta pena bada. Nik kontatu gauza bat kanpotik eta beste bat barrutik. Behin zinema zuzendari ezagun batekin, ezagun xamar batekin lan egitea egokitu zitzaidan, eta bere beldur eta zalantza eta konfiantza ezura jasan gaitza zen. Oso gaizki kudatzen zuen, eta pixkate bronkatik edo, nire gainetik zegon, eta... Tio, nimen laguntzeko nahola, nahi bazuta, bestela ez, ez dakit, etzan, baino, bai, pixkat, bere posizioan mehatxatuko balu, oso gaztetxo zan, ikusentunezko arloko langile batek edo, norbaitek ez, nik kasu honetan da. Baina bai, pixkat, hola, nik impostoren sindrome pixkat sentitu dute duela gutxi, adibidez, unibertsitatean klasik ematen hasi nintzen duela hilabete eta erdi, eta, produkzioaren inguruko asignatura bada, ikusentzunezko produkzioarena, eta egia esan
bere zalantzak hasian izan dituen. Bueno, eta gero ere pentsatu nuen, damakizu, tegitu. 5 urte ekoiztetxe batekin, ekoitzi dituzuen bat lan, esparru ezberdinetan, denak nahiko minimalismotik eta nahiko miseritik, baina ekoitzi dituzu, ez? Eta igual, baina egia da, lehenengo egunetan, pixkat ikusi arte ere ze giro, eta banuela sentsazio hori, igual ez zara universidaden klase emateko pertsona hori. Ni topatu ninduten, ez da egiten nola, da, animatu nintzen, eta baina bai, nik uste dut badugula guk, ez? Seguridadeari igual buelta emateko beste modu bat, kontestu sozialak eta kulturalak ere hortara eraman gaituztelako, ez? Osa, txikitatik nik uste badagoela, ez? Umei, zuk nahi duzuna izango zara, eta zu berriz, printzesa bat izango zara, ez? Hori dagoeneko ja pixkat konpontzen hasi gara, baina oraindik ere badago apostu profesionalak egiteko akaso, ez? Langa hori, eta, ez bakarrik txikitan, orokorrean, ez? Badago arrakala bat oro zer. Bai, nire irutzen zait, badagola eta handia dela, eta asko esaten, aurreratu dela noski, baina aurrengan ere batzutan oraindik ikusten dituzula, eta aurre horiek ikasten dute etxetik. Aurre horiek ez dute ikasten, behaiei esan diotelak ikastolan, edo, igual bai, baina horiek ez dute ikasten zeba bai. Horiek etxean entzun duten zerbait da, eta etxean entzun badezu horrek jarraitzen du horla izaten, eta normalean aurrei nahi gabe ere, ez, hain barruduratua daukagu eta neska batei ez diozu esango lehenengo momentuan. Zuk nahi ezu izan, ezakit, futbolista nahi ezu izan, obran nahi ezu lan egin, ez, baina mutilo batei errexako esango izkiozu. Eta da zerraita hain barrenatu daukaguna oso zaila dena buelta matea oraindik. Bai, hori poliki joango den zerbait da. Eta gainera, ni atzo justo nire jobarekin berba egiten, berak 13 urte ditula. 13 urte, ja, pizkatea, takit, garatua bai burua. Eta esaten zestan, berangelako mutilak direla kriston matxistak. Beraien tratua, emakumeekin daukaten tratua, dela den guztiz, gure garaikoa, zelan eramaten zian mutilak guri jotzen, eta txintxatzen, eta denbora zuan gauza txarrak esaten, eta gaur egun ere, mutilak horrelakoa direla neskekin, oso matxakoiak. Zemat urte? 13 urte. Iloba bat daukan nik adin hortakoa, eta bizpairu aldiz esan bari izan diot. Oiola eztek, Ez que ez dut ulertzen, 13, nik uste ja garatu garela. Komentario da hori edo ze bai. Eta gure moduan jarraitzen dutela, ondala, 20 urte moduan jarraitzen dutela. Bai, nik ere esan, ez dakit igual hezkuntzatik eta horretatik gertuago bazabiltzate besteak, nik iloben referentzia daukat bakarrik. Baina bai, nire ilobak mutilak dira, eta, zarrenari, inoiz olako, a ber, eta, gainera, behin zabaltzen dudala kaja, zabaltzen dut. Bazen itzitea hontaz, ez? Baina bai, ikusi ditut nik olako jarrerak, eta ez dakit denen gasua dan, ez dakite gero aurrez aurrekoan ere eskolan olako jarrerak dituzten, olako jazarle egiten duten euren jarduna, edo bakarri diran, ez, besteen gandik kopiadutako bla hauek, baina pixkat bai. Eta gainean ikuste dut bai, irakasleek puntu batera arte, ezin dutela zer gehiago egin, beran eskuetan bezez da, hola, hezkuntza guzti hau, ez? Baina, ez dakit. Kriston pena man, zestan, justo atzo, komenta hoin zebalako, eske nire mutileko, klaseko mutilekin ez dakat traturik, eske ranking bat ingo detzu, eta gaina ranking bat inzigun zein zan jatorren, eta igual zian lau jatorrak eta gero beste guztiak, rankingean bezez direla sartzen, Bai, baina, nik zaintzen ditut 3 neska, eta, duela gutxira arte zaintzen ditut beste 2 mutil ere, eta mutilengan nabaritu nuen asko, behinekan, azazkala margotzeko pintura poltsoan, eta horre ginen boltxotik gauzak ateatzen, eta txikienak ikusizun, eta hala, azazkala margotzeko da, ez, eta bai, eta nahi margotzea, eta bai, margotu, eta zarrenak, bino, mutila, hoi ez da, eta nik azaldu nion, ez, zeinek margotu itzakela azazkalak, eta zarrenari kostatu zitzaion asko, buelta matea horrei, eta ikusizunean txikia, ze pozik zegon, beha azazkala margotuakin, kontuatu zen, ez dagoela arazorik, ez? Baina geroz eta helduago, nik uste hor bai hasten diela klasean entzun dezunakin, edo naiz eta zure familia artea oso ulerkorra izan, beste familia batek ez badu ulertzen, eta klasean horrelako persona bat baldin badukazu ez dela, bat ere errez da horrelako gauza batek buelta matea.
Ja, pena bada. Eta ni pentsatzen ja aurreratu hauak gegoazela. Orduan, bueno, a ber, poliki gongo gara aurrera. Bai, nik ere sentsazori banu, baina bai, denok ikusten dugu batzutan ez dala inbesteko horrera pausorik ematen ez. Bai, nik esan barru nik lan egiten dut ikasle, gaztetxoekin, eta egia da nik aurten adio 6. mailakoak eta DBH bikoak ditut. Eta gero, taldeen arabera ere asko aldatzen dela, baina 6. mailakoen artean bai ikusten dut mutilek ze zirikatzeko modu duten eskekiko, eta egia da beti komentario berdinak esaten dizkietela, eta badago hor tendentzia bat, eta gainera gero da asko ere taldean doazenean, nola? Ze akaso batek bakarrik ez luke hori esango, baina ja taldearen botere horretan, talde izate horren barruan, hor ja sartzen geha denok zaku hortan. Eta jarraitzen dute izaten mutilak alde batetik eta neskak, beste. Eta 6. mailan pasada bada ze bereizketa, eta nisaiatzen naiz, Eta gaina taldeak bereziki egin genituen neska eta mutilena, ze bestela esaten badiezu, egin zuek taldeak, 15 mutil, 15 neska. Eta esan genuen, venga, antzerki bat egin dezakugun elkarrekin, eta beste gauza batzu landu ditzakezu horrela ere. Eta naiz taola egin, gelaren zati batean batzu, bestean besteak, kostatzen da izugarri. Eta adin batzuetan, gero betikoa, neskak ere helduagoak, karo, horrere garapena bakoitzak nola duen oso desberdina da. Hau inoiz igual kontatu du, baina nire adin haiek, izango nuke Alizaren adina dela, 11, 12, 10. Ni beti neskekin ibiltzen nintzen, uste dut lehenago ezin nintzalako, edo bai, biskat horreratutan ebilelako, eta nintzelako batera ondo moldatzen da, mutilekin. Baina horrek ere bazituen ondorioak, ze ordon, bazinen marikoia, bazinen auta beste, eta horri ere aurregin behar zitzaion, baina nik askoz zerrexago ulertzen duen ere burua nesken artean, mutilekin, baina eta urte komplikatuak izan ziren. Gero, zorionez edo, lortu nuen, ez dena normalizatzea pixka bat, eta nire adineko mutilekin 13-14 urterekin ja pixkate elkar ulertzea arrexago, baina urte haietan ez hainbeste, eta egia da, neskekin egotea bazela zu arraro begiratzeko aitzakia bat. Ni eta beste mutilen bat aritzen ginen, eta... Eta revés be bai, Osa, neska bat mutilekin juten baldin bazan, be bai. Eta gaina bizentzutan. Osa, izan alzan, mutilekin naizebalako liga edo ez dakizer. Eta orduan ja apaiketa bat zegoen? Kriston apaiketa. Edo bestela, maritxiko edo... Eta gaur egun ere jarritzen dutela. Bai, hori esan behar nuen ere uste dut, orain DBH lagun dabil kelasak ematen, eta azkeneko astetan eukitugun konversazioak kontatzen gelan eta eukituzten gauzekin, oendikan mutien diskurtsoa zein den feminismoarekiko oso... eskizakit gogorra da. Osa, entzutea, ja, DBH lau batean buru auki bertezu gauza batzutarako, eta, wow. Batzutan buru jatxo batean bizi gehi iguale bai. Nire iruditzen zait, bai feminismo gaitan, bai kultura gaitan, bai mugimendu sozialen gaitan. Ez? Bai, eske, claro, ni atzo pentsatzen en plan, bueno, ja oso aurreratuta goiaz, ez? Osa, 10 urtetik ona, niri mandez da sensazioa aurreratu ingarela, ez? Eta hobetzen doia zela gauzak. Baina... bezain beste. Eta hau Euskal Herrian edo ez dakit gutxi gora bera garatuta dauden herrialdeetan, baina claro. Osea, beste batzuetan, ez? Beste batzuetan ezin dozu, osea, claro, are okerrago. Osea, ni justo aurreko urtean Palestinan egon ginela, hor daukaten egoera gaur egun Palestinan bizi diren emakumeak, osea, ja, palestinakoak izan da, badakate egoera txarra, baina emakumeak izan da oindiokan txarragoaz, azkenean bizi dira gatazka baten, eta gatazka horretan islama gero eta indar gehiago ari da irabazten, eta horrek emakumeari kriston kaldea egiten die. Orduan, klaro, hau pentsatzen dugu hemendikan begiratuta, hemen, poliki hobetzen, edo, baina beste herrialde batzuetan igualatzera doia ez. Orduan, ondiokan lan asko inbia dugu. Atzo martxoaren 8 zala eta uste dut badala ez, zeolako lege ez idatzi bat, pixat gizonezkoi badagokigula isilik egotea, begiratzea, asko gota txalo egitea, eta uste saretan ere pixkat bertxiotu eta laik eman, baina ikusi dut gizon asko atzo iritzi asko ematen, pixkat katedra sentatuz edo, uste dut bazegokigula ez, pixkat bigarren lerrora pasa, protagonismo hortan behintzatez egon, nahiko protagonismo badugulako urte guztian zehar. Gaur martxoak bederatzi da, eta nik hemen gai bat atera nahi dut berriro, askotan nahiko zaila egiten zait, kudeatzea emakume batek feminismoa kritikatzen duenean,
nola jokatu. Hor sortzen da, dualidade bat, kontrasan konstante bat, ez? Egon zaitezkezu Max Payne bat egiten, feminismoa zer den eta nola ulertu behar duen azaldu nahian emakume bati, baina aldiz bestela entzuten ari zara, eske feministak denak histerika batzuk dira, edo hautsorrada bada, edo zertarako martxoak zortzi, eta orduan, ideiarik balin badukazue, ez igual orain txespikatzen, dekalogotxo bat, zaila da, hor kudeatze hori. Nik uste dut ere, eukio erdegula pixkat argi badagola jendea, oza, denetariko jendea dagola, ez? Eta emakume feminista den moduan, emakume oso matxistak daudela. Eta ez emakumeagatik, emakume izateagatik feminista zehala, ez? Eta orduan askotan entzun, oza, nik ere askotan entzun behar izan dut, edo diskutitu behar izan dut emakume batekin, gauzak izena esaten zure aurka dijoaztenak eta esaten dizuna, baina ber, eske zuri afektatzen dizut esaten aizean honek, eta nahi dut zait batzuetan, zure aurrean dagoen pertsona batek botatzen baldin baditu horrelako gauzak, ez dagoela bat ere gaizki. Iritsiarei baino entzutea horrelako gauzak azaltzea, aizu gauza bat, etzea ondo ulertzen esaten ari diena, eta feminismoak hau eta hau aldarrikatzen du, eta ez du esaten, zu esaten ari zarena, Osa ez dut guztiz gaizki ikusiko inoiz horrelako azalpenak ematea. Bai ikusiko dut jarrera matxista ditugun gizon bat gero golako azalpenak ematen hasten baldin bazait, obviamente nik isierra zingo dut eta sentitzet bine ez dizuton hartuko. Baina urtean zehar kontzientzia bat dakan mutil batek gero hori azaltzea ez dut gaizki ikusten nik behintzat. Nik ez, eta nik uste dut feminismoa ez dela emakumeen zerbait bakarrik. Claro, eske pertsonena da, nik uste dut horre enfokea batzutan juten gehala denbora guztia emakumeak. Nik ere adibidez atzo momentu baten, eta gaur amari esan diot, manifan egon nintzen, eta gero agurra edo ezaki zer nola egin zuten adibidez ez zitzaidan gustatu. Irutu zitzaidalako ez gintuztela denok zaku berean sart, ez gintuztela denak agurtu edo denei eskerrak eman, edo gizonak, edo zerbait irutu zitzaidan etzala egoki egin adibidez. Tontakeri bat izan zen uste, baina ondokoari esan nion, eta esan zuen, bai, hori ere, esan nahi dut. Nola, sentitzen zenulako gizonezkoi eskerrak ez zizkigula eman? Ez ez dakit nola izan, ez dut gogoratzen egia esan oso nola izan zen, baina esateko modua, ez dakit izan zen, ongi etorri emakume boiera, eta ez daki nortzuk, edo ez daki zer, eta esan nun, eta besteok, denok, ez bagara denok sartzen zakuan, ez dugu aurrera egingo, eta berizketak egiten hasten bagean eretzat, modu batera edo bestera, horian ikustean kasartzen dugula. Eta denok ez bai ditugu ongi etorriak, ez dakit, niretzat hor kontuz ere ibili behar da, muturrera nola juten dan, eta nola zen juten, eta holakoekin. Eta hori, azkenean dela zerbait denen artean egin behar deguna. Osea, ez bakarrik emakumeak edo emakume erabateko emakumeak, baizik eta denok, osea. Bai, ni ados nago, diozuenarekin, adiez nik atzo manifestazioan egon nintzen, eta ez dakit agurra nola izan zen, baina gizonezkoak eskertu ez bagintuzten ere iruditzen zaitera bat justifikatuta dagoela, atzok eguna ez dala baina zuk aipatzen ezuna beste kontua da emakume guztiek behintzat bai behar dutela kaso eskertuta, ez? Baina ulertzen diot oianak nik ere ulertu dut, bai. Ez da nola izan za, ez dugu esateko erak. Bai. Esateko erak, eta, bueno. Bai, eta ondokoarekin partekatu nuen, eta esan genuen biok. Nik neuk ez duela sentitzen gizon bezala atzoko egunean hori. Baina bai emakume guztiek behintzat euren burua horrezkatuta ikustea. Bueno, ikusi genuen Irene Montero Espainiako berdintasun ministrak izan zuen egoera ura ere, pixkate translegearen harira eta pixkate agerraldi hori estandarazten, edo behintzate pixkate itxusitzen edo saiatu ziren batzuen aurrean, honen erantzuna. Egia da, emakume guztiak mugimenduan egotearen utopia txiki hori ere badela, ez? Liskarrerako eta eztabaidarako espazio bat oraintxe ez june. Bai, iruditzen zait oso zaila dela ere, askotan saiatzen gala denak sartzen zaku berdinean eta batzutan ez dela bat ere erreza hori egitea. Eta, gero daudela beste batzuk ere behaien burua feministatzat dutenak eta ez zaiten iruditzen zuk, kolektibo bat diskriminatzen momentuan feministatzean, niri trans emakumeak diskriminatzen dituzten feministak deitzen dioten horiek bere buruari niretzako ez dira feministak, ze personatek bere burua emakume bezala identifikatzen du momentuan, iruditzen zait feminismo horren barruan dagoela, eta terf hitza ere gaizki esana gola iruditzen zait, ze azkenean trans eskluiente diren feministak esaten du hitz horrek, eta ez dira, niretzat. Horretzako oximoron bada kontzeptua beraz. Bai, ez, enaiz gogoratzen duela, nik iaz egin un TFGA izan zen LGTB historian inguruan, eta batek esan zidan hitz bat, eta orain etzaitateako, baina
nola ditzen zieten pertsona horiei, ez feminista sartzagatik bertan. Baina bai iruditzen zaitela oso zaila dela, ez, emakume guztiak aipatzea, eta batzuetan saiatzen gehala denak aipatzen, eta akatsak egiten ditugula. Ni ez nago adosagian asteriskoaren ideia horrekin, eta nik nire barruan kontrasan asko ditut, baina ulertzen dut zergatia. Orduan, ezakit, kontrasan asko daude, eta zaila da dena ondo Horregatik batzea. batzutan agian ez duzu egin behar, hau, eta hau, baizik eta, tak, orokortu, eta deno gaude. Bai. Eta bestaldi igual ez, zertzelada batzuekin, mugimenduaren adar batzuekin naiz eta ados ez egun, mugimendu eta pixkat aurrera, ez? Hori ere, Hori da. Bai. nik seguren nagoela ados gauza batzukin, orain txestak izerrin, egongo dira gauza batzuk, ez? Noski. Eta mugimendu askotan, badauz gauza hori da. Danetan da kasu zerbait igual ezen la Hori da. guztiz ados. Bueno, eta hori bada ezkerraren, ez? Gaitz endemiko bat, eta... Gehiagi pentsatzea. Bai, Gehiagi asmartzia eta gauza guztina azkenean. Eta ezker guztia ez da feminista zoritxarrez, baina feminismoa bada ezkertiarra, eta horre, badago, ez, nahi gabe gaitz horren isla. Bai, nik horregatik pixka batzutan harritzen hau edo zaila egiten zaitez, emakumeatek esaten didanean ez eskeni feminismoak enau ordezkatzen edo ni horrekin bai, seguro, eta niko baina ezin dizut hemen igual esplikatu hau, baina nahiko nuke gote hemen June edo Jana edo Goiuri edo Maria norbait zuri honen inguruan aritzeko, ez? Pena hartzen dute, egia esan. Zuke bai, esan alde. Bai, egiten dute, baina beti izabiltza neurtzen. Ja, bildurrakin, ez? Ari nahi zen egiten, mensplanin bat, nahi zaire egiten, bai, mugori zaila da. Bai, batzutan lineak edo oso estuak dira, ez? Eta eman dezake beldurra. Nire aldetik, nik uste dut zu bezalako pertsona batek bai eman ditzakela azalpen batzuk, ez? Ezagit. Eske oso zaila dalako gauzetan sartzea. Bai, tira baino, arazoa ez da inbeste ni nola sentitzen izen horren aurrean, arazoa da, hori emakume dexente ikusten ditu dela, pixkat sentsazio horrekin da, oraindik asko dago beraz egiteko. Bueno, akaso janak esan duenetik hasita, ez, mugimendua, nahiko zabala iruditzen zaite eta nitzan iri, eta baina tira, beti egongo da, ez oso sentituko denik, aipatu dunik, ez? Noski, hor ere badago begere garaian sortu nahi izan zen errealitate, ez da, feminismo liberala zeritzon ura, ez? Eta, Junek esan duen arira, hori ere, ez da feminista. Noski, bere idea politikoak nolakoak diren arabera, emakume batek mugimendu feministarekin ados ez egotea ere nahiko erresa da. Giza eskubideetan ez baduzu sinisten ertsi, nola zabiltza feminismoan sinisten, ez? Zaila da, eta... Bueno, baina eske askotan ideia asko kontra ipintzen dira, osea que Kontraesanak. Arratsaldeko 5:18 minutu gutxiago hauetzen gaurko gaien artean. Eta nire maite duta falta da, eta horrekin falta da. Maite ditu dala horrela nahi gabean sortzen diren solasaldi hauek, gora zuek, que guai. Entzuleak seguro oso gustora egon direla osnarketa hauek entzuten, eta abiatuko dugu, saio abiatuta dago, baina Maria Romero Laspiorrekin emakumean moda eta... Bai, horrekin jarraituko dugu. Beraz, kortinia sartuko dut edo gogoen egingo dugu. Nahi duzu moduan. Venga, kortinia labur bat eta bagoaz aurrera. Arratsaldeko 5:18 minutu. Esan dakoa, hemen gaudela naiz irratian, bigarren kafean eta Maria Romero Laspiurrekin, gaurko gaia, bazebilen neurri handi batean aritu garen honen girotik, baina, Mariak pixkat bere esparrura, modara, diseinura, artera, ekarri nahi izan du, eta horren inguruan arituko gara, ze, gauza asko aldatzeko, atzoko aldarrikapenek argi utzi ziguten, esparru askotan zaintzaren inguruan jarri zen atzo begira da, kasu askotan, baina horrek ez du esan nahi, eta izan liteke zaintza zabal izan da dena dela zaintza, baina beste esparru batzutan, eta tartean artearen esparruetan ere, behar hori ez egotea. Gure ahotsak egitasmoarekin egin genuen bat atzo, emakume musikariako holtzan ikustarazteko egitasmo horrekin, eta tira, arteak ere behar diturrelako
pausoak eta horren inguruan aritu nahi dugu. Egia da, azkenean badaudela sektore asko, ez? Gero eta poliki badia zela aldatzen, baina ikusten dela emakumezkoenak direla, eta beste batzuk mutilezkoenak, ez? Edo gizonezkoenak. Eta, egia da, arte eta diseinuaren munduan, pixkatori gertatu dela beti, ez? Naiz eta eta niri partzen jata, azkenean nire inguruko diseinatzaile guztiak eta sortzailea guztiak, denak emakumeak dira, askotan komentatu dugu hau, ez? Posidonian saltzen ditudan diseinatzaile guztiak emakumeak dira. Nik ez horrela aukeratu ez ditudalako, baizik eta eske gutxi gora bera proiektu txiki bat daukaten ia guztiak emakumezkoak dira. Eta zer gertatzen da hor, eta segaitik de repente diseinuko pasareletan eta goi joskintzan eta arkoko artista esparru hauetan eta arte azoka hauetan, zergatik gehienezkoa gizonezkoak dira, ez? Zergatik daude gizonezkoak gehiago, emakumeak baino, noiz beste esparru txikiagoetan emakumeak diren dena. Ez, geratzen gara, postu txikietan edo, esparru txikietan edo, ez gara hasten, ez dakit zergatik, baina iruditzen zait, hori, pixkat dagola deskonpensatuta. Eta hori, eta aurreko egunean egon ginera komentatzen, ez? Fashion weekak, ez dakiz zer. Eta, gaur egun, Fashion Weekendan gero eta emakume gehiago dira, zuzendari kreatiboak eta diseinatzaileak, eta erakusten dituzte beraien erropak. Adibidez, ez dakit, Victoria Beckham, marka pila bat sortu dira emakumeenak, emakumeen sorrerarekin, eta, adibidez, Cecil Van Gensen dela holan diseinatzaile, Europa iparraldeko diseinatzaile bat, Parisen desfilatu duena, eta emakume hauek berria dira, lehen ez zeuden. Lehen, zegoan Yves Saint Laurent, zegoan Balenciaga, zeuden, egia da, 20. mende hasieran zeudela emakume diseinatzaileak, eta aurrekoetan hitz egin dugula beraietaz, adibidez, Coco Chanel, Bionet, Nina Ricci, Lanvin, hauek denak 20. mendeko hasierako diseinatzaileak ziren, eta garaian fama lortu zuten, naiz eta pixkat jostun moduan konsideratu, azkenean garaia haietan emakumeak sortzen baldin bazuten erropa ziran jostunak, eta aldiz gizonezkoak ziran maestroak edo pixkat beste estandin bateko pertsonak, ez? Hori, azkena markadauetan beste esparru batzutan, eta hortan ere bai, oraindik gertatzen da, ez? Josi emakumeak josi du. Hori da. Eta zu zoiaz enpresa batera, modako enpresa batera, eta enpresa hortako 80% emakumea dira. Bai josten, bai patroiak sortzen, bai prozesu guzti hauetan. Ala eta guztiz be, gero guten zara, eta zeintzu dira diseinu buruak, edo zeintzu dira perretako enpresako jefeak edo enpresarioak. Denak gizonezkoak, Inditex, Mango, guzti hauek, denak gizonezkoak. Eta beraien enplegu, enpresako langile guztiak, edo 80 edo 90 emakumeak dira. Eta hori bai, esango izuet emakumea, baina oso matxista baita. Zenik bertan indolan, komentau dugu bat edo bai, eta esaten ditzuet dela ambiente bat emakumeena, baina oso matxista. Beste garai bateko, beste garai bateko ez, oraindik mantentzen diren historia batzuekin, adibidez, emakumea ezin da haurdun geratu, haurdun geratzen danean, bueltatzen danean, ez dakaberan lanpostua, horrelako 10.000, eta emakumeak... Lehiakortasunaren tesia oso txertatuta ere bai. Orduen asuntua ere, gero eta ordu gehiago sartu lanean, eta presentzialitasun horren garrantzia, ez? Azkenean jende askori edo enpresa hauetan interesatzen zaiena da zuk lanean denbora asko egotea eta ordu asko sartzea eta zure bizitza guztia enpresari ematea. Eta gaur egun oraindik mantentzen den zerbait da, dira enpresa batzuk 80 emakumeak direnak,
baina guztiz matxistak. Claro, porque emakume moduan, zuk ezin dozu zure bizitzako 10 ordu lanean emon. Zeitzen dozu zure umeekin. Claro, oza... Eta buruan bali duri ez dala kabitzen zure senarrak ez egitea ordu horiek umeekin egoteko. Claro. Osa, normalian emakumeak hartzen dugu gure jornadaren redukzioa edo, ez? Motzagoa bihurtzea gure lan ordutegia. Ez alerantziz. Hori ere pixka aldatzen ari da, baina ez da oso normala. Nik nire inguruan ikuste dutenez, baina ematen ari paradoxa bat, logika kapitalistako paradoxa bat, baina kasu honetan uste dut mugimenduaren aldekoa, eta dala, nire emazteak soldata hobea dauka, nik hartuko dut baja, edo nire emaztea autonoma da, eta bere negozio oso garrantzitsua da, eta nik hartuko dute aitatasun zea hori. Eta, hombre, emakumea autonoma balima da, ja ez daka bajarik. Osa, baja badaka. Baina, klaro, norbait ipinibia dago beran lana itzen, eta orduan du behar dio norbait eri. Kontuak ez tirateratzen. Autonomoentzat ez tirateratzen. Eta hori komentau genuen, oin dela pare bat urte, ingenuen elkarrizketak egin zitugun emakume sortzaileri, zelan beraiek, beran proiektuaren sortkuntzaren bitar, epe hortan, umeak eukitzeak zerrek eragin ziren, ez? Eta zela eramaten zuten ama izatea eta aldi berean beran enpresa txikia eramatea eta sortzaile moduan lan egitea, ez? Eski iruditzen zait, ja, enpresa txiki bat eukitzea edo proiektu txiki bat eukitzea, ja dala ume bat eukitzea moduan. Zeden, hogetala orduan zauz hortan. Orduan, bi ume gehitzen baldin badiozu ekuazio horri, eski ja ez dakit nondikan ateratzen duzun denbora. Eta, klaro, momentu horietan, zuk umeak zaindu edo, zakit, beraiekin egotea nahi balin badozu, eski ezin zara egon lanean. Orduan, zuk 24 orduak egiten bazituzun lan zure enpresa txiki hortan bestela ez direlako kontuak ateratzen, orain ja ez dakazuz 24 ordu horiek. Eta zelan eramaten diren, autonomen asuntoa ja gure herrialde hontan eta gure estatu hontan da zerbait ulertezina eta... Batez ere gure hegoaldeko estatu hontan. Esango nuke iparraldean, Frantziar estatuan zerbait hobetu daudela gozak autonomoentzat. Eta Europan. Orokorrean, bai. Baina hegoaldean gauden ontzako... Fatal. Eta generalki, adibidez, Europan nik badakit Alemanian, ume bakoitzeko usteot hilabetean ematen dizutela laguntza bat 500 eurokoa. Bai, ez dakizkitzeazki, baina bai Danimarkan ere nire lagun batek duela gutxi izan, bizpair urte izango ditu, baina esaten zidan, eskemen baldintzak, osea, nik umeak 3 urte arte behintzat, ez dut planteatzen Euskal Herria itzultzea. Lana bazuten berak eta bere bikoteak, biontzako baldintzak, estatuaren zerbitzua eta bar oso onuragarriak dira. Hombre, ditugun baldintzak, orduan, klaro, bazkenean emakumeen kasuan, zer gertatzen da? Igual modako postu altuetara heltzea ezinezkoa dela. Depende zure egoera, etxeko egoera edo zure, nahi dozun asko bai, zure birtzakin egin, ezin dozu horrengatik, ez dakit? Bai, apostu egin. Apostu egin edo ez dakazu aukerarik, eta gero bai da ekonomiaren, ez dak aukera berdinak dirua daukan norbaitek, familiatik dirua aukidu duena edo, betidanik, edo norbait hasi dena zerotik eta poliki jundena beran proiektua eraikitzen. Azkenean, ez daukalako errespaldu berdina, eta orduan horbe bai badago, oraindik arazo bat. Orduan, ikusten dela gaur egun poliki, adibidez, Fashion Weeketan eta badaudela zuzendaritza kreatibo eta emakumearen figurak, adibidez, Diorreko diseinatzailea emakumea da, Chaneleko diseinatzailea, una marka holan oso ospetsuak eta boterea dutenak modarloan, adibidez, Alexander McQueeneko diseinatzailea emakumea da, eta horrek, jundira poliki lortzen, ez? Baina horra hiltzeko, supongo bidean ere galdu dituztela.
bere bizitzaren etapa desberdinak. Aurreko egunean Vivian Westwooden bizitzari buruz egon ginela berba egiten, eta Vivian Westwood oso gazte izan zen ama, eta bera komentatzen zuen entrevista baten, beran ama papela, ez zuela asko, ama bezala txarto sentidu izan dela denbora luzean, momentu horietan igual ezelako beran umeekin egon nahi izan beste. Beran proiektuan oso enfokatuta egon zen, eta askotan ama moduan txarto sentidu izan zala. Eta hori jende askori pasako jako, ze bestela igual ezin dozu zure proiektua aurrera eramatea lortzen. Orduan, poliki-poliki, hobetzen joan den zerbait izan da, baina oraindik geratzen da asko emakumeak gizonezkoen parera egoteko. Eta artean adibidez, bantzeko gertatzen da. Aurreko astean, Madrilen izan dira arte azoka desberdinak, eta, argi ikusten da gaur egun ere emakumearen presentzia ez dela gizonezkoan beste. Eta badago erakunde bat edo elkarte bat dela emakumeak eta arte bizualetan, emakumeak arte bizualetan elkartea, eta beraiek egin dute pixkat analizi bat, zenbat emakume egon dian aurten arko azokan barruan, bai artista bezala, baina bai galerista bezala ere, eta baita beste azoka desberdinetan zazkenean, aste berean edo hilabete berean ematen dira azoka desberdinak Madrilen. Eta hor argi ikusten da, naiz eta datuak hobetzen joan izan dien, zelan oraindikan emakumearen presentzia, batez ere feria edo azoka garrantzitsuetan, adibidez Arkon, ez dira oso handiak. Adibidez dira, emakumeak dira 37%. Eta, klaro, 2010-etik ona egin den analizi bat izan da hau, eta poliki-poliki hasten doan zerbait da. Baina oraindik, emakumeak askoz begutxio dia. Eta gero, argi ikusten da bai, zelan emakumeak badaude estatu mailakoak, eta baita kanpokoak, baina adibidez galeriak, galerista daude askoz gehiago gizonezkoak emakumeak baino. Baina askoz gehiago dira estatu mailan desberdintasun hauek kanpoan baino. Adibidez, beste herrialde batzuetako galerietan gehiago ikusten da emakumearen presentzia, eta baita apostu gehiago egiten dute gizonezkoek emakumeen alde. Hori bai garrantzitsua da, azkenean adibidez, asko ikusten da galeria bat emakume batek eramaten duenean, emakume artistengan apostu egiten duela, baina alderantziz denean gehiago apostatzen dela, gizonezkoek gehiago apostatzen dutela gizonezkoengatik. Eta hori bai kuriosoa iruditzen zait, azkenean, zuk aukeratzen duzu zerbait ez kalidadearengatik, ez bakarrik emakumea izateagatik edo gizonezkoa izateagatik, eta askotan hitz egin da, zineman ere egiteko aktoreak edo enbede bi genero hauetan banatzea, dena bat, ez, izatea. Eta, gero hitz egin da ere, aukera gehiago dutela emakumeak eta gizonezkoak, bi genero baldin badaude, eta ez dena poltza berdinean sartzen baldin badego. Baina ez dakit azkenean guk aukeratu behar dugu zerbait kalidadearengatik, ez? Egia da, hori, azkenean ez direla berdinak aukerak emakumeentzat eta gizonezkoentzat, eta igual, pixkat, impultsua egin behar dela honetan, adibidez badago Hybrid Art dela azoka berri bat sortu duena, ondela 10 urte Madrilen, eta azoka hau emakumeen sortzen dute, gehien bat. Eta ikusten da, emakumeren presentzia azoka honetan, askoz beha handiagoa dela Arkon baino. Hori, bazkenan emakumeak ere apustu egiten dutelako emakumeengatik, eta egon behar delako hori, ez?
Eta bueno, egia da bai azoka hau dela, pixkat artista ez hain garrantzitsuak babesten dituen galeriak eta dituzten galeriak, eta orduan ikusten da beste gradu batzuetan emakume gehiago daudela, gradu altuetan baino betiko moduan. Less convoluted, more stillness, more movement, more existence, less improvement, more decisions, less solutions, less inhibition, less confusion, more intuition, more connection, more nature, more protection, more abundance, more reflection, less instruction, more comprehension, more pressure, more release, more relief, more belief, more distance, more reach. The truth is, I don't know, it's so deep. More pressure, more release, more relief, more belief. Less push, more flow. Please let me let go. Maria Romero Laspiurren hausnarketa horrekin geragintezke, baina gurekin geratuko dena bera da, ze jarraitu behar dugu, arekin oraindik hizketan hori, bai, arratsaldeko bostak bueltan ditugu, eta segituan azken ordukoaren bila egin beharko dugu salto, oraindik ere utziko zituen martxoaren 8ak hainbat erreakzio, eta azken orduak ere, beste hainbat gauzak gertutik jarraitzeko horrexegatik, bagoaz estudio zentraletara, Egoi Belategi lankidaren bila. Arratsaldeon Egoi, barkatu Egoi, musika kendu behar dutzu aintzun alizateko, orain bai, arratsaldeon Egoi Belategi. Polita zen musika baina egunean behin sartu behar bigarren kafean inigo, arratsaldeon guztioi, azken ordukoak Italiara Garamatza Alfredo Cospito anarkista zitzegin behar, Italiako espetxe batean isolamendu erregimenean dagoen eta grose greba egiten ari den. Cospitok giza eskubideen Europako auzitegira jo duelako Italiako gorenak bere eskaerak atzera bota ostean. Bere abokatuek ostegun honetan edabidei helarazitako helegitean Cospitok salatu du bere eskubideak urratu dituztela orduko Italiako legediaren arabera delitu etzen ekintza batengatik. 2012an enpresa buru bati hanketan tiro egiteagatik eta karabineroen ofizialen eskola batean 2 bomba pakete jartzagatik kartzela zigorra ezarri zioten. Eskola hartan izandako lerketak ez zuen zauriturik eragin. Kontua da zigorraren zati handi bat espetxe arrunt batean bete zuen arren Italiako aurreko gobernuak Marta Cartabia justizia ministro zela 2022ko maiatzaren 5ean erabaki zuela mafiosoentzat eta kriminal txarrenentzat erreserbatuta dagoen 51. erregimena delakoan isolatzea Cospito. Agintariak ziurtatu zutenez, talde anarkisten jarduerak zuzentzen jarraitzen zituelako hartu zuten erabaki hori. Hala eta guztiz ere, Giorgia Meloni, Ultraeskuindarraren gobernu berriak 51 erregimen horretan mantentzera erabaki zuen bere eskakizunei entzun horreginez eta baita nazioarteko hainbat erakunde eta gobernuz kanpoko erakundei ere oso kritiko agertu baitira 51. erregimen horrekin. Esango dugu baita ere abiatu duen gose grebaren ondorioz elikagai gutxi batzuk gehigarriak hartzen dituela egunean Cospitok eta une honetan Milango espetxe batean Milango espetxe bateko ospitale unitatean dutela une honetan Alfredo Cospito. Gainerakoan, esango dizuegu baita ere Euskalgintzak manifestazio erraldoia deitu duela Baionan azterketak euskaraz, euskarari trabarik ez lelopean. Apirilaren 22ko deitu dute mobilizazioa kasu honetan. Peio Jora Juria, Seaskako presidenteak xehetasun gehiago eman ditu gaiaren inguruan gaur eguerdian deitutako agerraldian. Bai, gure aldetik, Seaskaren aldetik, azterketan gaiaren inguruan, azken 2 urteetan, tentsioa iniz izan dira, eta Parisetik ezetz gorri bat biltzen dugu. Bozorotzen dute hori eganez gibelatzen dutela erabakia, baina gaur egun ezetz dugu, azterketak euskaraz pasatzeko debekua badugu, eta hori ezin dugu utzi pasatzera, eta beraz momentua da, mobilizatzeko eta Pariseri entzunarazteko Euskal Herriaren ahotsa. Eta azkar batean Baionan gelditzen gara, pasaden udaran bakebideak eta bake artisauek deituta egin zuten blokatze egunean, autopistan kateatu ziren 11 lagunak, errudun jo dituelako Baionako auzitegiak, baina ez die inolako zigorrik ezarri. Amaia Rekarte abokatuak adierazi duenez, magistratuek erabaki dute delituen errudun jotzea, baina zigorri gabe esan bezala. Horrek garrantzia badu ez dietelako aurrekari bezala kontatuko. Epaiketaren hasieran guztien absoluzioa eskatu zutela aintzat hartuz uste du Rekartek Baionako auzitegiarena erdibideko erabaki bat izan dela. Kondenarik ez izatea, hori zen gure eskaera nagusia, baina bigarren maila batean, beraz eskatu genuen kontestua ikusita, preseski kondenarik ez iragartzea. Prokuradurak eskatu zituen zigor nahiko gogorrak, eskatu baitzituen 800 eta 150 euroko isunak zintzilikaturik balira ere isun bat eskatu zuen, beraz erdibideko erantzun bada.
Arratsaldeko 5:03 errepidetan arazorik ez trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz konexioa itzultzen diogu bigarren kafeari, eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazio gehiagorekin, informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz esan da bezala eta moda eta emakumeren inguruan, jarraitu behar dugu izketan Oscar sari berezi batzuk aipatu horretik. Get it all out of you, let it surprise you. I was in a party, face mostly eyeballs, chin deep in a bag of white lies, saying I'm sick and tired of my own voice. I see it now, so perfect, but so hard to put into practice. One step forwards, 2 steps backwards. One soul's epiphanies, another soul's madness. I saw the truth in the curls of the vanishing girl, hands like cobwebs dangling, eyes like deep sea dives. She said, stop worrying, man, stop panicking. Calmer, clearer, closer, nearer, more grounded, more rooted, less convoluted. Bari ginen Maria Romero Laspiorrekin hitz egiten, generoaren ikuspegitik, artean, moda, erabakiak noruntz jotzen den, emakume emakumeek erabakiak hartzerakoan erresago jotzen dutela, beste emakume diseinatzaile edo beste emakume artista batzuenkiko, gizonezkoen kasuan gehiago jotzen dela euren genero berdinera, hori guztia oraindik hor dagoela. Bai, hori da, ondiokan, igartzen dela, pixkate tendentzia hori dagoela, baina, ikusten dela bai, hobekuntza badagoela adibidez artearen munduan, eta gero eta emakume artista gehiago daudela, eta baita, galerietan, galerista bezala ere, emakume gehiago daudela urte batzuk, oindala urte batzuk baino, hori da, alderandu da, ez? Eta hori notizia hon badela, baina ondiokan lanean jarraitu behar degula, eta, pixkat datuan nahi baldin badituzute ikusi, daola horri alde bat oso interesgarria ikusteko pixkat, soka hauetan egun diren estadistikak, eta deitzen da mav.org.es, eta hor agertzen dira pixkat estadistika guztiak, eta nik uste oso interesgarria dela ikusteko pixkat analiziz hau, eta zelan emakumearen presentzia poliki hobetzen doala, eta borrokan jarraitu dugula. Eta honekin bat, klaro, beti askotan zinemataz hitz egiten dugula, eta indela gutxi goiasariak izan ziren, eta goiasarietan, pixka postasuna, emakumearen presentzia handia gonzela, beste urte batzuekin konparatuta, egia izan da bebai, aurten izan dela pixkat urteoz, Espainiako zinema mailan urte bat oso potentea, pelikula oso onak egon direla, ez? Eta asko emakumeak zuzenduak. Esan nuen analizi hori, baina badago presentzari, beste urte batzu, adibidez, zuzendarietan, ikusteot bost zuzendarietik edo 4 zuzendarietik, 3 edo 2 emakumeak ziren, Pelikula honenaren sariarekin ari zara, edo zuzendari honenarekin? Zuzendari honenaren sarian, zegoen Sorogoyen, zegoen... Alauda Ruizazua zegoen? Alauda zegoen zuzendari berrietan. Agia, zuzendari berrietan. Berak irabazi zuela, eta gainera justo gaur badago zinema, itzegin dago zinema Donostiako Michelena aretoan, eta Alauda dator, beran pelikulataz hitz egitera, eta, merezitako saria, gainera berak urte asko daramatza zinemaren munduan lanean, baina egia da, askotan zuzendaritzara heltzea ez dela hain erreza eta emakumeentzat gutxio, ez? Eta gertatu dira beste kasu batzuetan bai, hori, bazkenean Alaudak ez dakizen bat urte dituan, baina igual 45, 40 piku. Bai, hori izango ditu, bai. 45 justu, Barakaldo. Eta hori, beran lehenko saria, zuzendari bezala, 45 urtekin izan dela, ez? Sorogoyenek ez dakitzen bat urtekin irabazi zuen Estokon pelikulagatik, baina askoz begazteo. Orduan horbe bai igartzen dela emakume. Carla Simón Alcarrasekin genuen, Pilar Palomero La Maternalekin, eta gero Carlos Bermut Mantikora, Alberto Rodríguez Modelo Zazpi, eta Rodrigo Sorogoyen Asbestasekin. Hori da, hor ziren bost, eta 2 ziren emakumeak. Baina pelikuletan emakume gehiago, nik uste dut, zeudela. Gutxi gora bera nahiko konpentsatuta zeudela emakumeak eta gizonezkoak, eta hori adibidez Pilar Palomerok ere beran bigarren pelikulagatik lortu zuela izendapena hau, eta beran lehenengo pelikulagatik irabazi zuela bebai Goya saria zuzendari hoberena bezala, ez?
Eta, bueno, ikusi zela, pixkat, hor hobetzen gozela. Aldiz, Oscar sarietan, ze Oscar sariak gira asteburu hontan, ikusten da pixkat hor geratu direla pixkat estankatuta Hollywooden. Eta Zentzu guztitan, eta generoan ere bai. Bai, generoan, eta baita pelikuletan, ez dakit aurten iruditu zait, igual ez dagoela inbeste pelikula holan bueno, edo ez dakatela inbeste kargarri egiten zaizkigunak, hori da. Bai, historioak, pixkat hotz usten dirat, egia da, ez ditudala ikusi, esango nuke bat ere ez, oza, fatal. Blond, ikusi dut Blond, eta ja, oso pelikula gutxi ikusi ditut aurten, ikusi duzu Blond, akaso gusta dakizuke, zera? After Sun? After Sun ere ikusi dut. Ikusi duzu? Bai, ez? Uste dut pegatzen izun pelikula delako, ez? Claro, eta orduan, badaude pelikula batzuk gogoz ikusiko ditu dela, baina ondikoan ez dudanak ikusita, ez daudenak esaritutako zerrendan. Eta, hori, azkenean komentario bat izan dela nahiko irekia, Hollywoodek aurten pelikulak ez ditula, ez duela lako ekoizpen honain? Ez duela ekoizpen, eta ez aurten, ja badoiala urte batzuk, sortzen pizka pelikula nahiko... Eta gila esan, pelikula honenen artean eta nazioarteko pelikula honenen artean sortzen dira hor solapamenduak, eta nazioarteko pelikulen artean oso pelikula interesgarriak ere badaude. 1985 esaterako, Argentinarra. Hori oso nik ikusi dut, eta asko gustau zitzaidan. Zera? Hori pelikula oberena. The Quiet Girl ere ez da hor? The Quiet Girl atzerrikotan dago ere bai? Atzerrikoetan badaude. The Banshees of Inisherin ere bai, ez da? Ez hori pelikula nagusietan. Nagusietan, baina badago bat doblatuta dagoena, bietan dagoena, orain iztauzketze hemen horrean. Baina igual ez da The Banshees of Inisherin. Nik uste dut dela, ez... Ez, uste ez. Esango nuke dela gerrako pelikula hori, ez? All Good frontean dena ondo? All Quiet on the Western Front? Bai, uste bai. Ados, nazten ari nizu. Bai, hori da. Bueno, tira, dozen kasutan guk hemen gure porra egin genuen joan den... Urtean, nik irabazi nuela. Joan den urtean, zuk irabazi zena, kroketa jan dituzu? Ez. Ez ditut kroketa jan. Inork ez omen ditu jan kroketak oraindik porra huetan. Uste dut, legenda urbana bat izaten. Ez dakin nondik ateratzen diren kroketa, baina niri esata zeldu bat diokan. Zera nintzen pentsatzen. Guk egin genituen aurreko egunean batzuk, baina ostelena izan zen. Gu falta gara, Oiana. Baina Oiana... Ez dut egin, ez? Ez, Oianak eta... Mariak ez dituzte egin beratzen. A ber, nik egin dut lau gauzen zerrenda. Pelikula honenarena eta zuzendari honenarena dira batean zue biok egingo duzue. Eta gainontzeko bisariak jantzitegia eta ekoizpen diseinua edo artearen pareko sariak denon artean egingo ditugu. Eta porra egiteko gure abesti ofizial ere. Baina porra egitean benetan pentsatzen dezue zein den onena edo zeini uste dezuen emango diotela. Zeinek irabaziko duen, hemen kroketa bilagoaz. A ber, zeinek irabaziko duen. Bihotza poltsikora. Ez ditut ikusi, txarrena ez ditutela ikusi. Nik batzuk ikusi ditut, baina... Guk astelenean egin genuen eta... 3 edo 4 bai. Gu ginen julenetan astelenean pixkat, hau. Ez que Goya sarietako pelikula guztiak ikusi nituen, eta hau batez. Nire etzai gustatzen hainbeste hautagai daudenean. Eta hori, etzait oso seinale hona iruditzen. Pelikula hoberena moduan daude, Zakit. 7. Gehiago. 8. 10 uste dira. 10 ziren, 10. 6, 7. Hor esatet, ja. 10. Ez que 10 hauen, gainera nik uste dut ja, nahiko sari jaso dituela batek, eta horregaitik emango dio dela berari. Spielbergek. Ez, Everything, Everywhere, All at Once. Hori da aukera bat. Nik uste dut horrek irabaziko duela. Hori da aukera bat. Eta jaso ditu nahiko sari desente, horregaitik apostuan da horren alde. Baina daude, All Quiet on the Western Front, Avatar, The Way of Water, The Banshees of Inisherin, Elvis, The Fabelmans, Everything, Everywhere, All at Once, The Fabelmans, hau da Spielbergena, Tar, Top Gun Maverick, Top Gun, adibidez, neri ez jata batere interesek sortzen, hori ikusteko, jauen. Gero, Triangle of Sadness eta Woman Talking. Eta hemendikan emakume zuzendari bakarra duena, Woman Talking. Osa, 10 batek. Eta gero, zuzendaritza hoberen artean bat bez. Osa, ez dago emakume zuzendaririk aurten izendatuta. Orduan, aukeratu Oiana bat. Egia esan, enuke jakingo. Esango nuke ez diotela emango zeini, baino nori eman,
Uste Woman Talkini ez diotela mango, Triangle of Sadnessi ere esango nuke zetneri asko gustatu zitzaidan, baina ez detuzte Oscarretako saria denik, Top Gun ere ez detuzte, Tar ere ez, The Fabelman delako Spielberg igual, baina ez da niretzako favoritoa. The Banshees uste ez, osea, geratzen zaizkit bi edo 3, baina deskartetik ingo nuke, jakin gabe edo... Askari egin behar dugu, biztela Mariak trena galduko du. Everything, Everywhere. Ez dakitori edo All Quiet. All at once, venga, dobletea hor, zukeri hori esan zenun, June? Nik esan nuntar? Oaintxe esango izu. Hola, igual dio. Bai. Zuzendaritza honena, venga, bai esan nuntar, vale. The Banshees of Inisherin, Everything, Everywhere, All at Once, The Fabelmans, Tar edo Triangle of Sadness. Nik esango nuke The Fabelmans Spielberg. Eman behar diote saria. Nik uste emango diotela berari, baina bera delako. Eta bizitzako pelikula egin du, eta, emango diote. Doblete, Maria Toiana? Bere bizitzari buruzko pelikula, bere bizitzako pelikula enuke esango. Wow. Buruzko pelikula, esan detik, baina, buruzko pelikula, bere bizitzako ez. Jantziteri honena... Naiz da oso batxeina den, Babylon, Mary Zofresen sari izango litzateke, Black Panther, Wakanda Forever, Ruth Carter, Elvis, Catherine Martin, Everything Everywhere All at Once, Shirley Kurata, eta Mrs. Harris Goes to Paris, Ginny Vivon. Eta hor denak emakumeak. Oso ondo. Hemen denak emakumeak. Nik esango nuke Babylon. Nik Elvis ez daukat ideiarik ere. Nik ere Elvis nekan buruan. Nik Everything Everywhere All at Once esango dut. Venga, ez diot beste saririk aurre ikusi orain arte. Eta makillajea orrazkera onenarekin All Quiet on the Western Front, The Batman, Black Panther, Wakanda Forever, Elvis eta The Whale. Nik The Whale. Nik ere The Whale esango nuke. Nik uste ere batez ere jantziagatik behara. The Whale, lau, sari hementxe. Eta azkenekoa Production Design nominees, All Quiet on the Western Front, Avatar, Babylon, Elvis eta The Fabelmans. Hor esango nuke The Fabelmans, igual. Nik ere bai, venga. Hortxe nere bi apostuak ere. Eta berzinik irabazten da, kroketa urte. Urrengo, igual, bikoitza, edo bintzate, beste bat irabazlea bada, zuretzate da arentzate egingo ditu. Maria Romero, Laspiur, eskerrik asko zoaz trenera. Korriketan noa. Saio egin dugu dagoeneko, baina orain gauz asko dauzko kontatzeko, ez pentsa? Eskerrik asko, Maria. Zuei. Adio. Rice, I could cook an egg on you. Late night game time, coffee on the stove. Yeah. Your sweet ice cream, but you could use a flake or two. Blue bubble gum twist around your tongue. I don't want you to get lost. I don't want you to go broke. I want you. Oiana Maritoren agenbe? Zer? Asteburu horrela hasi dezakegu? Bai! Ze Oiana Maritoren agenbek agenda dakar asteburura begira, baditugulako gauza txop batzuk zuei gomendatzeko, gauza desente gainera. Bihartik hasita, ostirala martxoak 10, lagun beltz asko. Nik hau ikusi beharra daukat. Nik ere bai, orain ez dut ikusi. Kompromiso txobat hartu nun. Bai? Bai. Data bilatu behar dugu. Bai, Asir Ormazarekin kompromiso hartu nun. Begira? Bai, La Bankada podcasterako grabatu genuen Ormaza, eta hortze bilen entxeguekin aurrera tatzera, eta ikusi behar ez dut, agatuko gata, bai, eta bai, nahi dute... Eta biharrei barrea zen muzatorkizu? Ez bikain. Zazpitarako juistu xamar, 6 bugatuko du saioa. Ez. Bueno, beste baten aurkituko dugu, ez? Uste dut gertuago urbilduko dela. Bai. Oraindik. Oraindik uste dut hauek oraindik bira luze aukiko dutela, Zagonuke Tolosati bertatik pasatzekoak direla. Gogoratu. Baino bestela ere gertu xamar ibiliko dira. Lagun beltz asko, Eibarren esan dugu, antzerki jardunaldien barnean, Eibarko antzerki jardunaldien barnean izango dela Oiana. Hori da, atxaldeko 7 bertako Eibarko Koliseo antzokian. Eta beste obra bat, Elgoibarren, hau, herri antzokian 7 familia sareka da. Hemen ezagik gogoratzen duzuen, Benek sortutako lan hau, Nerea Gorritirekin, Xanti Korkostegi, Ainoa Ayer,
Berbe, Mikel Askurain, eta familia bat etxean dago, eta polizia etorriko da sekreturen bat edo susmoren bat dagoelako etxe horretan zerbait gertatzen ari delako. Txikik ere bakarrizketa eskainiko du Mutiloako ostatuan, eta hau arratsaleko 8:00 izango da. Dantza pixkat. Aha. Baleta da? Garaikidea da? Abestia? Ez, dantza. Dantza. Abestiak ara eman hau pixka bat. Baina esan behar nuen musika giro aldatu dela eta gaiarekin bat egiten duela pixkat. Amaraun, ikusteko aukera izango dugulako, Soraluzeko herri antzokian atxaldeko 8:30. Amatasunaren inguruko dantza hau, mugimendua duena, bertsoa duena, eta segurazki sentimendu asko izango duena. Eta larun batean ere Astigarragan izango dira, bertako Herribera kulturgunean atxaldeko 7:00. Bueno, ez da dantza garaikideko emanaldi bat, baina pausuetan garaikidearen zerbait badago, ez oiena? Edo... Nik ez dut ikusi oraindik? Ez dut ikusi, bale. Esango nuke baietz. Bai, nik ere esango nuke baietz, baina Amalur da dantzaria, ez? Amaiur euskal dantzati dator, baina gero garaikidetik eta asko ibili da, eta uste dut uztartzen dituela pixkatu horrain bat estilo. Eta, spoiler, oian iguaran dantzan ikusiko duzue, eta haze flow. Beraz, hau esek Soraluzen eta Astigarragan, ostiraleta larun batean, baina orain zer, oiena? Ez barkatu hori izena dela. Eta orain zer, Kukai dantza taldearen obra, loraldiaren barruan eskeniko da Bilboko Euskalduna Jauregian, ostiralean, arratsaleko 8:00, eta okerrezpanago Max sarietarako ikuskizun honenaren, dantza ikuskizun honenaren sarietan hautagaia da, beraz, hortxe lana ikusteko aukera. Eta beste dantza ikuskizun bat, Eklat, la moda como símbolo de evolución edo de revolución. Noaingo kulturgunean eskeniko dute arratsaleko edo hobe esan da gaueko 9:00 eta moda iraultza simbolo gisa eta dantza errebelazio bide gisa erakutsiko dute, eta hor emakume garaibateko idazle emakume ezberdinen testuak oinarri hartuko dituzte, adibidez Sor Juana Inés de la Cruzen testua, Gertrudis Gómez de Avellanedarenak edota Alfonsina Estornirenak. Eta beraz gaiak anitzak izango dira, zapalkuntza, borroka, askapena, desengainua, pragmatismoa, horrelako gaiak emakumearen astean. Eta Arima dantza ikuskizuna ere Bergaran ikusgai izango da seminarixoan atxaldeko 8:00, eta kasunetan Lapulgak bere flamenko eta txalaparta uztartzen dituen lan hau eramango du bertara. Hemendik Gorkak idatzi digu, arte eszenikoak, ahendeie, Astigarragan, larun baten, etorri, oiana, Astigarragara. Buruan eukan, ez dakite oraindik aztertu gabe guztiz, baina bide batez Gorkaren maite dut ez dugula esan, zera maite duela orduritasuna, badatorrelako bertso saioa, bihar bertsolari bihurtuko naiz herrin aurrean. Opa! Gora, zu eta zure ronkatxoak. Ez da makala ingo duzuna, kakapila, izu. Eta herrimatu ondo, L'histoire d'un amour adieu. Adieu mon amour, adieu. Adieu mon amour. Larun batera guaz? Bai, aipatu dugu lehen Amaraun, baino beste proposamen batzuk ere, baditugu antzerki pixka bat. Toto, Urkabustaisko kulturetxean 7:00 izango dira Asier Hernández eta Miren Gojenola. Love Ladies on Fight, dantza ikuskizuna rin batean gertatzen den dantza ikuskizun hori Irunen egongo da, Irungo Amaia antzokian, atxaldeko 7:00, eta antzerki estreinaldi bat, Kanpora sartzen. Txaloren azken lana da, eta Xabini eta Intza Alkain dira protagonistak, eta 8:00 egongo dira, hori da, 8:00 Legorretan, eta igandean berriz 6:00 eta 8:00 bi pasa izango dituzte igandean. Eta bertan ibili da Itziber Garmendia, okerrezpanago zuzendaritzan, Sarako Zarrere laguntzaile lanetan, baina uste du sarrerak agortzen ari direla, eta bihar irratian baten edo azkenak zozkatuko dituztela.
Trapu zikinak lana ere igorren egongo da ikusgai atxaldeko 8etan, eta beste estreinaldi bat, baina kasu honetan dantza ikuskizuna, Fosk. Bilboko La Fundizionen larun bat eta igandean eskainiko dute, eta azterketa baten ondorioa da. Arte eszenikoetako ikusentzuleak ze paper betetzen duen edo zer geratzen zaion ikuskizun baten ondoren, pixka bat hori guztia aztertzen duen ikuskizuna. Eta kantu amaitu da, baina gure proposamenen zerrenda, ez? Hori da. Igandean, Sagastitarrak antzerki emanaldia Mungiako Olaldearen toan eskainiko da atxaldeko 7etan, hemen ere familia bat, eta familiaren seme edo alaba berriak izango duen abizena hortxe, zalantzan. Mitxu, Ainoa Aierbe eta Tesa Andonegirekin alegria dulantziko Txema Blasko auditoriumean atxaldeko 7:30, eta Intimo dantza ikuskizuna Iturramako Zibiboxen izango da ikusgai atxaldeko 7 eta gaueko 9:00. Flamenko ikuskizuna da, gure barrura sartuko dena. Eta hau jaialdi baten barnean eskainiko den emanaldia da, Fem Kultur 2023 jaialdiaren barnean eskainiko dena, eta jaialdi hau martxoaren 9 gaurtik 19 ospatuko da. Y me dejó sola y con dolor. Sola estará recortando este amor que un día no supo cuidar. Sola estará recordando este amor que el tiempo no puede borrar. Eta honez guztiaz gain, aipatu eta gaineran ikuste dut, ni honekin hasi nintzela, akaso hemen agenda edo deferiarekin, ez dakit, orain etorri zai sentsazio hori, edo buelta hortan genbiltzan. Oso posible da, hortxe sartu zait. Bigarren kafea, pandemia giro haietan abiatu zen, 2020ko apiriaren 2an. Baina egia da, apiriaren 2 hartan, ez azesanturik, akaso deferia atzeratu zen, ez dakit? Ez, egia da etzan atzeratu, ez. Justo deferia izan zen martxoaren 13ko aste hortan, eta gu emanaldiak eskaintzen ari ginen, baina orduan konexio arraro bat egin du nere buruak. Bueno, aipatu behar da, Donostian deferia ospatuko dela, eta larun bat honetatik ostegunera arte izango dela, martxoaren 11tik 16. Eta deferia zer da? Aukera handia eskaintzen du, antzezlan eta dantza ikuskizun ezberdinak eta horrez gain beste jarduera mota batzuk ere egiten dira programatzaileekin, talde edo konpainia ezberdinekin, eta askotan aukera ematen du ondoren ikusteko zailak izango diren lan horiek ikusteko. Adibidez, larun bat eta igandean dantza ikuskizun bat egingo da Victoria Eugenian, oso talde ezagun eta famatu batena, eta badirudi talde hau akaso ez dela hain erreza hemen gure inguruan ikustea, beraz, aukera hori ematen du. Eta programa begiratuko bazenute, bertan proposamen asko daude. Egia da, jende asko ikuste duela feria hau programatzaileentzat edo sektoreko jendearentzat bakarrik dela, baina edonor joan daiteke, eta gainera deskontuak eta egon dira sarrera ezberdinak erosten zituen jendearentzat, eta beraz hor aukera. Zer gertatzen da, euskarazko lan gutxi dagoela. Zergatia, ziur aski programatzaileak estatu mailakoak direlako, eta orduan estatu mailako programatzaileentzat gazteleraz eskaini ohi dira, naiz eta lan horiek agian euskerako bertsioa ere baduten adibidez, berdinak ibiliko da, baina gaztelerako bertsioa bakarrik erakutsiko dute, edo naiz inoiz Dublinen egon lana ere, gazteleraz bakarrik ikusi ahal izango da ferian. Baina, bada aukera bat lan ezberdinak ikustekoa, eta pixka bat ate bat zabaltzeko feria da teorian, baina gero hortik emanaldiak ateratzen diren edo ez, hori aztertu beharko litzateke konpainiekin. Eta lan aukera eta proposamen politiak eta ezberdina daude, beraz, hortxe, Donostiako antzoki ezberdinetan gauzak eta ikusteko aukera politia. Hoxek proposamenak, baina guk proposamenez gain arte eszenikoen inguruan ere badaukagu zer kontatu eta aztertua, gure kafe hutsaren protagonista Laizter izango gaitugu gurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Kantu polita. Oso polita. Konta guzu. Bueno, kronika batekin ari nintzen, eta, bueno, korteak nahiko luzea ziren, minutu bat, 50 segundu hori inguruan, eta elkarrezketa egin zuen aneurkirik, taberna batean nire izango zen, eta justo fondoan musika zegoen, eta zegoen kantutxo hau. Bueno, kontua da, zuk esan zen egula, zenola atentzioa desbideratzeko alako joera bat berezkoa. Ni beti, bai, ni kontzentrazio maia oso bajua gat, osea. Eta musikarekin are gutxi. Claro, ez musika dagoela musikara joaten zara zuzenean. Eta hori pasa ditzaizun antza. Bueno, kontatzet pixkat, hori nire amona hemen bizi da. Eta ni hiru anaietako txikiena, eta beraiek hasi zian surfan nire osaba dela eta beste kirol guztietan bezala berain hartutik duten. Bai, hokei, behi. Tonu harrapatzen, gainera. Baina, entzuten da aurkiak. Bai, justo, oida, neon silla, buelta maten hola estiratzen, eta... Lehen da ez dula, esan dut, estrellorako prestatu egiten da. Kantatzera doa, esan dut, hortien entzuten da. Bueno, kantatu egingo. Eta batean luzatzik eta egiten, eta antzamaten da gaina mikrotik urrundu egiten zara. Eta imaginat, momentu nuen ikusi. Zeni ikusi nezakeen momentu hori. Bai, baina ez nuen ikusi. Eritzen jabetu. Batean barrez ikusi nuela baitan izutan. Zen pasa zaio hori. Pentsa, kortea bukatu zen hortiko 20 segundura do, eta imaginatu hori retomatzea zer den. Zebanekien ja entzuleak entzun zidala niri kantatzen. Ez da. Imaginatzen nahi. Zurien igual pasako zitzen, ez kantari, ez mikroa zabalik egotea. Kantari astea, bai. Korte bitartean, bai. Eta mikro irekia eta beste kontu batzuk ere gertatu zaizkit. Bai, bat partikularra ez da. Bai, teknikariari sokorro esatea mikro irekiarekin. Ni kantari ez dakit tokatu zait. Ni askontatu tokatu zait. Bueno, listo, jazta, bukatu dau. Ez konturatzea preskutxan neukigarrean neukala pintxatuta eta agurtzea, ez? Elkarrezketa telefono bidez, publikoki agurtzea edo. Momentu zaitzait eskala horrik gertatu eta eskerrak, ez? Nik daraman denbora gutxian behin mikrofona irekita eta korte bat ari zen entzuten tani. Oiuka, zenbat faltaba! Zerpergarria! Horrako erik ez du? Eski horretik esan dut. Bueno, ez humoretik ere bizi behar dugu. Eta nik uste dut hori ere garratu txoela eta gainera horrelako gozak erakustea lotxari gabe hori ere polita dela. Hori irratiaren parte da. Bai, ez dago inolako zalantzariko. Goizeko 10:00 hasita, astelenetik ostiralera, Naiz irratian, goizeroko tertulia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Onartu barra daukagu gure lankide, Garazi Castaño, Garatek, Iker Gurrutxagak eta konpainia goizetan egiten duten tertulian gogoangarri asko sortzen direla eta horietako batzuk entzuten aritu gara orain arte, gorazuek, baina guk horrela egin bar dugu, parragura heldu eta era mikrofonorik irekita ez dugun uzten. Ze egia esan horrelako nik uste anekdotak denoi gertzen zaizkigula. Eta egia esan, barra egiteko maten dute ondo gertatzen bada, ez baduzu inor sutan jarri eta... Bai, edo astakerian bat bota edo lakon bat. Bai. Eta gero gaina, batzutan hor faltsukeriaren arrisko ere badago, ez? Ez da egite, zerbait bota duzu eta mikrok irikita. Buah, ze puta mierda, eta nos dira, bueltan irikitzen mikroa, zoragarria, ez da ginoren kantu berria, entzulea gizan bardu, izi kalamardoa. Ai, ama. Aizue, aurkeztu barri zuegula gure kafe utxa tarteko gonbidatua.
Ekainaren beroan Emekin dartxu luzakarren goxoan Bideak doinuak daramatzagun kolkoan Ilargi berriak lagunzaren ondoan Bideak doinuak daramatzagun kolkoan Ilargi berriak lagunzaren ondoan Bostak eta 35 minutu eta orain bai, aurkeztu behar dizuegu gure gaurko kafeutxaren protagonista. Sugarra piztu da ahotxindatxuen Aitor Borobia, Bergara, aktorea. Aktore munduan heldu zela hasi omen zen. Institutu garaian musika talde batean aritzen zen, eta bertan lagun eta gitarrista zenak musika etzela berea esaten omen zion. Aktore gisa, hobeto ikusten zuela. Akaso honek eman zion bultzadatxo bat, eta urtetara, Bergarako Alto Sornosen lanean ari zela, etzela oso langile ona konturatu, eta getxoko antzerki eskolan egin zituen antzerki ikasketak. Bertako, azken promozioan parte hartu zuelarik. Horrez gain, hainbat ikastaro ere egin ditu. Aitor Basaurirekin, Makarena Ponborekin, kantu eta antzerki musikala, eta ostalaritzan emandako urteetan ere, komediari buruz asko ikasi omen zuen, bertan nagusi izan zuen pertsona alai batekin. Eskolatik atera eta konpainia bat egin zuten bertako hainbat kidek. Euren taldea, Lastima teatro izan zen. Arrezkero, zinema eta telebistan aritu da, baina batez ere, antzerkian. Zineman, El doble más 15, El comensal, Verano en rojo edota film labur askotan ikusi ahal izan dugu. Telebistan azken aldian ere, telesai askotan aritu da. Goenkalen ibili zen, Iesaldian, Altsasun, Amares para siempren, La víctima número 8, Intimidaden, Aitaren etxean, edota Eskamak kentzen telesaian. Baina egia da, antzerkia dela Aitorrek ondoen ezagutzen duena. Izan ere konpainia askorekin aritu da, eta egun lan ezberdinekin dabil oholtza gainean. Altsasu, Jerma, edota Bake Lehorrarekin. Amak Uraian ere duela gutxi arte ibili da. Honez guztiaz gain, Barakaldoko animaktore salaren sortzaileetako bat da. Bertan ere aktore lana egiten duelarik. Antxe, Historia de un coche edota El navegante lanetan aritu izan da. Eta duela gutxi nazioarteko bira batek Kolombia eta Uruguaira eraman du, baina bueltan da dagoeneko, eta gurekin da hementxe. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Aitor Borobia. Arratsaldeon, Aitor. Ea ba, entzuten zaitugun segundu bat, Aitor, hau nerea katxa baita. Orain bai, arratsaldeon, Aitor Borobia. Ba, ez dugu lortzen. Bai, entzuten gaituzu, Aitor? Oin bai. Bueno, esan dago, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Aurkezpena egin doianak, baina nik galderatxo bat egin behar dizut, hola, inozo xamarra den galdera bada ere, kafe utxe izena dut arte honek, eta galdetu behar dizut, kafezalea zaren bai ala, ez? Ez asko, Goizeko hartzen dut, eta gero nahiko urduri naiz mi izatez, eta kafia ez da nire gauzarik onena, niretako ez da gauzarik onena. Baina, goizeko hartzen dut etniarekin, eta gero ja egunian zehar, beste gauza hartu behatzen ditut. Tea, edo roibosa, edo, bueno. Ondo dago. Eta gara gordoa, bai, askotan. Presentazio ederra egin duzu, Eta, ni ez nintzen gogoratzen. Mi esker presentazio horregatik. Finaritzen da oiana, bai. Bueno, nik galdera egin berreko egin dut, oiana. Bai, egin duzu. Eta niri erantzun asko gustatu zait. Jakin behar duzu, Aitor, hemen kafezaleena inigo dela, eta orduan beti biltzen. Junere nahiko kafezalea da, ez? Hor txibiltzen naiz, nire terrenora eramaten zaituzte da.
Bai, bastante edaten dugu hemen. Bai, gero Goiuri eta Oiana ez dira bat ere kafezaleak, eta hori izaten dugu gure liskartxoa, baina, bueno, lasai, berdin maite zaituztegu kafezaleak izan, ala ez. Bueno, berdin ez, baina antzeko. Eskerrak. Bueno, Aitor, pixkat galdetuko dizut, nik hori biografia egin dudanean entzun dut edo irakurri dizut, ez? Hori, zu bazen biltzala hasiera baten musika talde baten eta gitarristak esaten zula, aizu antzerkitik hobeto xo. Eta gero lanean zen biltzala Alto Hornosen, Bergaran, hor ikusi zenula, hau ez da nirea, eta antzerkia egingo dut. Eta zuk esaten duzun bezala, berandu xamar edo, bueno, berandu esan badaiteke edo, hasi zinela. Bai, berandu. Nolatan bapatean sentitu zenuen edo zerk eraman zintuen horra? Bueno, betidanik izan naiz klaseko payasoa, Hori Alto Hornosen bedai nintzen klaseko payasoa, Eukiot hori beti. Barnean, eta, bueno, musikaria, nire musikekideak izan zen, Aitor Aldanondo, oin arria taldearekin dagoela eta diskoa eta indarela. Eta berarekin eukinenan, bi talde bat, Faktoria 77, eta Assholes izeneko talde bat. Eta beti, eszenatokian holtza gainean beti aritzen nintzen, abestu baino gehiago, batzakite, beste gauza batzuk egiten, eta bera askarra ikusi zeban, eta esan zidan mega. Antzerkia egin, hau ez da txuria, musika gustatzen zaitu, baina, bueno, esara bezlari ona eta gitarrista bezala oso txarra nintzen. Eta orduan, bera ikusi zeban, eta gero, Alto Hornosen lanian, bueno, haitxa jubilau nintzen, betiko debagoieneko gauzak, ez? Eta ni sartu nintzen bere partez, jaia, Alto Hornosestako kooperatiba bat, baina, bueno, antzeko samar. Eta sartu nintzen, honetan 6 urte inguru, ia 7, eta, bueno, lan gogorra zen, ez nintzen ikusten mundu hortan, eta diru asko iragazi neban, 7 urtetan, eta, bueno, diru horrekin, nire aktore karreria oten neban, eta, bai, hasi nintzen, 28 urtekin, nire klasiko jendia zuzkan, 20 urte, 18 batzuk, 17, orduan nintzen, Isa Aitona, baseko Aitona. Aitor, eta garai haietan, bazegoen musika, bazegoen antzerkirako bidea, beste pasioren bat eta beste lehiaren bat ere bazenuen eskuartean, ezta? Bai, bueno, arte martzialak beti danik, ez? Bergaran hasi nintzen Kyokushinkai karate mota da, eta gero Bilbora etorri nintzanean, egon naiz kickboxing egiten, jiu-jitsu bai, UFC hori bareto oso modan dago, bai egin dut, baina ira edo gorrotoak analizatzeko tresna polita, niri oso notorri zait, bizitzan arte martzialak eta egitea. Gero ja 44 urte egin behar ditut, eta belaunak ez ditut, bat ligamento daukata apurtuta, eta bestian, lesioa dauzkat, eta ezin dut, hortaz, aritzea, edo hobi bezala bai, batzutan juten naiz oraindik gimnasiotara, baina, beste ritmo batekin, zango nuke. Oso ondo, Aitor, hemen arte eszenikoi dagokionez, zure ekipoan dago, Oiana, kafeari dagokionez ni, eta belaunak izorratuta okitzari, junek egingo dizu bide lagun fazeta. Bai, hortan, izaditua 11 urtetatik. Tira, Ni birritan apurtu dut, ligamentu apurtu, opeta binaban arrasaten, eta berriro apurtu nedan, pentsa. Bueno, Oiana, multidisciplinarra mutila, baina guk arte eszenikoen alorrari helduko digu beraz, ez? Bai, telebistan paperez berdinak egin dituzu, eta hasieran uste dut askotan ematen zizutela gaiztuan papera. Horrela da? Bai. Zer daukazu ba? Eta horrela jarraitzen du, ez dakit, ahotsa grabia, orpegi bai, ez naiz, hola, a primera vista esaten da oso majoa iruditzen, gero majoa naiz, baina lehenengo iradan, esaten dozu, hau, ez dakit, ez naiz piauko naiz honena, eta bai, oraindik gertatzen jatori, antzerkian ez, porque antzerkian, azkenean pertsona asko egiten dituzu, eta ume antzerkia egiten ditut oraindik ere, orduan, baina
baina audiovisuala bai hortaz giatzen da asko, zure itxura, zure ahotsa, zure espresibitatea, eta normalean, orain egin dute ETV baterako serie bat, itxaso uste dala izena, ondiokan ez da atera, eta bai, iztoen ani naiz. Pero plazaola ona dela, eta nira iztua, gau. Bai, argi dago. Plazaola majo horpegi dauka, eta ni ez. Hori da gertatzen dena, ez? Eta pertsonaia hauek bereziki nolabait lantzen dituzu? Zesan duzu jatorra zarela, orduan asko agian oso barruraino joan barruzu gaiztakeri hori ateratzeko, baina nola lantzen dituzu normalean pertsonaia hauek? Normalean nola instintiboki egiten dut, ez daukat, ez dut egiten audiovisualen gainera, eta normalean Euskal Herrian audiovisuala egin behar da maitzak askar emon, ez? Eta ez daukazu hola pertsonaian lan egiteko asti askorik. Orduan normalean instintiboki egiten dut, eta beti, denok daukau gaiztoat barruan, denok daukau pertsona hon bat barruan, ez? Nere ustez da, elementu horrik hartzia eta horrekin jolastia. Bai. Oso ondo. Joan den astean, zure herrikide bat egontzen gainera hemen, elkar uste dut ezagutzen duzuela, baina lanean aritutakoak etzarete. Eta galderatxo bat utzi digu zuretzat. Ea Inigo jartzen duen? Eta Baito, zer moduz, bergatar batetik besterako galderia. Zeuke bizitza osoan indozun personaje guztien artean, ez dakit sekula maileguan edo hartu oto dozun personaje hoietakoren baten keinu bat, esaldi bat, gesto bat, izateko modu bat ez dakit, benetako kaleko, benetako bizitzan, Aitorrek, erabiltzen daben sekula, interpretatu duzun personaje hoietako baten zerbait. Hori da nire galderia. Bezarka handi bat, ondo segi. Lehen, aipatu dugu Aitor guk hemen, batzutan mikroak irikita uzterakoan arriskutsuak izaten direla, baina gaur behintzat zintzuari ginen esaten, ze galdera ona, oian berak bota dizuna, Oian bega, behitu, sautzen, bai. Ez dakit, igual txakurra daukat, eta txakurrarekin batzuetan, nola testua pasatzen duten, normalian gauzak egiten ditut, eta bera neri gelditzen da hori begira, hauze dabil, baina, bizitan ez dut erabiltzen, zango nuke, txakurrarekin bai, baina horregaitxik, pertsonaia testua pasatzen, antimiko testua pasatzen, azten naiz pertsonaia hartzen, eta txakurrari botatzen dio testua, baina ez bizitzan bestela ez dut erabiltzen. Ona zan bai, ona. Bueno, antzerkira pixka bat salto egingo dugu, eta gaina zorionak zuri ere eman behar dizkizugu, Altsasu antzerki obran zaude, Max Sarietarako hautagai zaudete, German ere zaudeetan Epikaza ere hor hautagaia da, hor zabiltza Maria Goirizelaiaren inguru horretan, ezta? Konta iguzu pixka bat, eta gainera nik aipatu dut, biratik etorri zarete duela gutxi, espanago kertuela 2 aste edo itzuri zarete? Otsaiaren lehengo 2 asteak izan ziren, lau egun egon ginean Montevideon, Uruguayen, eta ustot beste lau Medellinen, Kolombian. Eta iaz ere Kolombian izanak zineten, ez da? Bai, Bogotan, onginean aste bat. Eta oso ondo, harrera oso ona, Altsasukin izan da, harrera oso ona bai, Montevideon pixka gehiago, diaspora euskalduna asko dagoela, eta, egon naize Uruguayen euskeraz hitz egiten, iaia Bilbon baino gehiago. Eta Montevideon honitzen bai paletan jolasten frontoi batean, oso polita izan da gertatu han. Eta, Medellin hiri oso berezia da, daukan movida guztiarekin, ez? Eta, baina, harrera oso polita izan zen antzokian, eta ginoen bebai hola itzaldi bat jendiarekin, porque beste profesional batzu zeren, beste obra batzuekin, eta oso polita izan zen. Eta bai, oso posi gaude, ez genuen espero harrera hau Max Sarietan. Guretako flipantea izan da, bai, Maria eta Ane daukatela dramatik arrantze, nizaten naiz bere aktore fetitxe bezala, ez, kompainean, ez, beti, eta askertzekoa da, beti moten dozte zer, papel txigat, handia, edo beti eukitzen da nerekin,
detaile asko, ez? Eta posgarria izan da, aprilaren 17an da gala uste dut, eta Kaizera Goiaz. Eta, bueno, ja, ez dakit irabaziko dugun, azkenian antzerkiko premioak izaten dira oso... Ez da premiatzen, osea, aktore bati premio bat emotianetakoa antzerkia oso kalde lana da, ez? Osea, ez dauka sentzu askorik, osea, netako ja nominazioak ez dakit premio die. Eta oso pozi daude. Eta, bueno, hori gutxi gora era, Ierma eta Altsazukin oraindik jarraitzen du jiran, orain Ierma Euskal Herritik mugitzen ari da, eta Altsazukin ja Goiaz, Galiziara, Kataluniara eta Madrilera joango gara, eta 2024an Iermarekin bai Madrilera Goiaz. Osea, que oso posik danaraekin. Eta momentuz lanpetuta eta posik, bat ez be. Eta zer izan da Altsasu bezalako historia bat zuretzat taulara eramatea, daukan indarra, pertsonaia batetik bestera egiten duzuen aldaketa, erritmo bizia, nik uste dut oso obra osoa dela, ez? Oso kompletua. Zer izan da, edo ze izan zen prozesu hori guztia, zeia duela desiente estrenatu zenuten hori ere? Prozesua oso gogorra izan zen. Testua oso informatiboa zelako, Mariak azkenean, periodista da, eta periodista bezala oso testu informatiboa idatzi zuen, epaiketeko transkripzioarekin, eta, prozesua izan zen gogorra, eskenan montatzeko, eta gero bakoitza, Mariak esaten zeban, pertsonai guztia defenditu egin behar genuela, Eta batzuetan, pertsonai batzuk Altsasun defenditzea saia zen. Eta bakoitza politikoki, bere idea dauzka, eta saia zan. Eta hor, eukigin nola eztabaida batzuk, baina azkenean Maria arrazoia zeukan, ez? Bera zan zuzendaria eta bera zan testua jatzen zebana, eta bera argi zeukan noraino zoian testu hau, eta bere propuesta zenikoa. Eta gero, ikusi dugu, arrazoi osoa zeukala, eta gogorra izan zen, esena guztian montatzia, pertsonai aldaketak egitea, inaskar, elementu gutxi jolasten dute, baina elementu horrek zentzuarekin jolastia, eta bi hilabete gutxi horaria zantzien, eta oso gogorrak goratzen dut. Orain, gertatzen ari dana jiran, oso polita, ez? Ja, mekanikoki egiten dugu, ja, bere ganatu daukagu, eta oraindik ere, ez dakit, 50 funtzio egin dugun, eta oraindik ere emozionatzen gara, Osea, oraindik goitz eta biok behiratzen garenean behietara, edo anerekin bebai, oraindik askotan negarrez atatzen gara, eta Eta, oso harrera polita izan du, gurasoak etorri ziren, atxiko gazten gurasoak, aitonak bebai, eta erekin egon ginen hitz egiten, eta, oso harroa daude, ez, lanarekin eta aukiduen harrerarekin, oso posik, Altsasuarekin. Nik uste dut beharrezkoa zen lan bat dela. Mariak idatzen zean oso gertu, osea, eta hasieran, nik uste dut oraindik ez zegoela itxita, ez? Eta mediatikoki oso gertu zegoen bebai, Ginuen estrenua Arriagantzokian, eta gero junginen Gasteizeko Printzipalera, eta hor eskratx bat izan genuen, Pepeko jendiakin, Altsasu, Gasteizen ez duteko, eta horra izan zen, baina, orain ja, Madrilera goiaz, ez dakit, jungara Zaragozara, eta udaletxea Pepekoa, eta, nire ustez ja, Espainia mailan ja notizia zauka garrantzi askori, eta gure bidaia jarraitzen dugu, historia hau kontatzen, eta zinbestekoa eta garrantzitsua historia oraindik kontatzea, ez? Bai. Eta Iermarekin ere, batetik bestera zabiltzate, kasu honetan, Federico García Lorcak idatzi zuen, ez? Bere garaian, baina zuena oso garaikidea da, Maria Goirizelaiak ere zuzendu du, berak egokitu du. Nola bizi izan duzue? Ze kasu honetan ere, amatasuna hor pilpilean, seguraski jende asko ukitu dezakeen obra bada, ikusle bezala baldin bazaude.
Nolakoa izan da zure pertsonaia? Senar edo bikotekide hau? Bueno, German adibidez piso guztia, Anek. Anek darama, ez? Eta bere bidaia kristona, ni azkenian, goten nahi sola, ez dakit nola esan, baloia jartzen bera rematatzeko, ez? Hola, simil futbolistiko bat egiten, hori izaten da. Bai, Germako prozesua askarroa izan zen, guretako Anek, Maria eta Anek beti uki dute amatasun kontuarekin historia asko, ez? Eta kuadrien bebai, eta kuadria berberakoa dira, eta lagunekin, eta Maria kontatu nahi zegoen historia oanerekin, ni hasieran ensaiotan Aneri begira gelitzen izan mosoloa bezala, porque eske oraindik harritzen nau Anek egiten duena esena holtza gainean, Germarekin. Eta nire pertsonaia azken finean ni naiz. Mariak idatze zoztan ni nintzelako. Osea, ez dut asko aktuatzen, porque 40 urteko tipo bat, ez da laskontzen, ez duela familiarik, beti oraindik jolasten astetazun batean, ez? German ezaten da ban zapateiak eta pinako alpondarak ertabenak endu. Anek esaten ditu hori, German, ez? Oraindik ni gazte sentitzen naiz, baina ja, 40 urte ditut, eta ez daukat erlazio sentimental potenterik, ez daukat familiarik, eta Mariak oso ondo egin zen, pertsonaia egu idazten, porque azken finean ni naiz. Ez da dena kompromesua hartzen, beti beldurrarekin, pasioekin, eta ez dut asko aktuatzen pertsonaia egu egiteko. Osa, nire antza asko hauka, igual, bera exito asko hauka bere negozioetan, eta igual ez da nire kasua. Baina hori kenduta besteana, ni bezalako pertsona da, pertsonai hori. Biluztu zara beste zentzu batean ere azkenean. Bai. Eta Iñigok estop esan aurretik, azken galderatxe bat ere egin nahi nizuke, aipatu ditugu Altsasu eta Germa, baina momentu honetan ere beste antzezlan batekin bazabiltza, Bakele Horrarekin, Aitor Fernandinorekin batera, ezta? Patxo Telleria zuzendutako lan hau, hemen agendan egunen batean aipatu izan dugu. Konta iguzu pixka bat, zer den lan hau? Ze nik uste dut biran... Lan hau, Patxori eskatu zioten Amore Bietatik, bigarren guda karlistako historia bat kontatzia, edo batez be, Kaitarren historia kontatzia, eta Patxok, enkargu hori hartu zeban, eta idatzin zeban, eta hasieran eskoletan egin behartan, eta Amorietan nintzen bolo batzuk, eta elenko originala Mikel Losa eta Aitor Fernandino ziren. Mikelek normalean auditzu alasko egiten du, eta lanpetuta dago, eta, Patxok niri ditu zidan, Mikelek beste proiektu batzuekin zegoelako. Eta orain, joan zen aztean neban lehenengo boloa, Aitorrekin eta Patxorekin, Gernikan, eta daukagu hilaren amaieran, zakito, eta marrean Bergaran, nire herrian. Begiratzen du. Berezia izango gala, bai. Eta, horra oso informatiboa, Esan, nik izango nean historia klase bat ala, baina antzestuta. Patxo egin duena da, pertsona ezberdin hartu, bi narratzaile, eta ero Fernandino eta diok egiten dugu pertsonai diferente batzuk, klasetan, ez dakit, oinatiko nekasari batzu daude, gero teniente karlista bat, sargentu liberal bat, gero general bat, diputatu bat, eta egiten du, gerra hoien ez dakit, klase sozialak bereiztu eta nola bakoitzak bizi izan duen bigarren gerra karlista, eta zergaitik oraindik ere ez dugu gerra hoien irainak oraindik bizirik daudela, ez? Gure sozialki, gure sozialean, gure gizartean bizirik jarraitzen dabela. Eta, obra berezi bat da, ordu bat iraitan dau, eta nire ustez, ikusteko behintzat interesgarria. Ez da
ez da antzerki obra bat oso gauza asko daramatela, eta ez dakite teknikoki eta oso obra errasa, bi narratzaile batekin, eta errasa ikusteko, eta interesgarria, batez be gai aldetik. Aitor Borobia, eskertzen dizugu gurerako tartea hartzea, eta baita, opa dizugu, kakapila emanaldi horietan guztietan, izango dugu lasaiago etorkizunean ere, beste kafetxoren bat hartzeko aukera, edo roibosa edo danakoa prestatuko dizugu. Besarkada estu bat, eta arrakasta pilo bat danarekin. Mi esker dana, plazera handia izan da. Gurea izan ondo da, jo. 50 segundo arratsaldeko 6etarako, baina agurtu aurretik, kantu honen izenburuan zein da? Nik asmatu nahi dut mikroitzalian egan, banan. Banan. Eta guk asmatzaien artean entregatu behar dugu bi sarrera, Junek sartu ditu parte hartzaile asmatzaile guztiak, ia denek asmatu duzu banan zela, erresa jarri dugu, baina June zein da irabazlea? Bere izena Instagramekoa da Ola2542. Olaia izena dugula esango nuke. Olaia, botako dizugu mezua, Oiana Maritorena datorren osteguner arte? Bai, bardura arte. June, zu ez dakit bihar edo astelener arte, ez dakit ondo, ez? Esango jazu, benga, bagoaz, agur, entzule, segi hor, naiz irratian. Besarkadak, denoi, agur! Keep calm and bigarren kafea.